Bai, atzalde on danoi. Otsaiak bateko ez ohiko udalbatzari hasiera emango dixeu. Aurreko egunean egon ginen hemen danok elkartuta ohiko udalbatzian, baina oraingoan ez ohikoa dakau aurrekontuen gaixakin. Joseba Alkatia gaurkoan ezin da hemen egon, eta bere faltan neun naizenez lehenengo alkateordia legiak eskumena ematen ditxe udalbatza bideratzeko. Hasi horretik nahi noan esan baitxa ere gure asmoa baitzala aurreko urtetan bezala abenduan aurrekontuak onartzia, baina arazo desberdinak eduki ditugu eta azkenean luzatu zaku eta gaur otsaiak batian onartuko ditugu hala badago kixo behintzat. Gaurko gai zerrendan 2 puntu ditugu. Lehenengoan 2023ko ekitaldiko aurrekontu aldaketa, kreditu transferentzia, eta bigarrenean 2024ko ekitaldiko aurrekontua. Hemen 3 atal desberdin dakauz, 2 elkarrekin bozkatuko ditugu eta azkena bea bakarrik. Hau da, udalaren aurrekontu propioa eta mutrikulantzen sozietate anonimoaren aurrekontua elkarrekin bozkatuko ditugu eta gero plantilla organikoa bea aparte. Lehenengo puntuakin hasteko, 2023 ekitaldiko aurrekontu aldaketa, kreditu transferentzia. Aurrekontuan, pixkatola simple azaltzeko eta neuk ere ondo ulertzeko, neure buruak ere ondo ulertzeko. Aurrekontutan batzuetan jartzen ditugu diru kopuru batzuk, eta gero martxan hasten ganean konturatzen gea, gauza batzutako zehose geixo bihar dela, eta beste batzutan igual geixi jarri gendula eta dirutxo bat hor sobran badakaula. Orduan, geixo bihar ditugun partida horretan, zela ezin dian egon partida negatiboak eitzen deuna da kreditu aldaketak eta batetikan bestea pasau. Orduan, oango hontan, bixak orekatuta egon bihar dira, eta oango hontan kreditu aldaketa hori izango da 97.505 euro eta 46 zentimo. 3 partida desberdinetatik hartuko dira, kantitate desberdinak, eta beste 1, 2, 3, 4, 6, 7, 8, 10 partida desberdineta pasauko dira. Beste egunean egazun batzordia egon zan, eta horri buruz hitz egin gendun. Eta ez dut uste arazoik egongo danik. Jon, zehose komentatzeko? Inigo? Ez? Orduan bozkatu egingo dugu. 2023 ekitaldiko aurrekontu aldaketan kreditu transferentzian aldeko bozkak. Hau batez, onartuta. Bigarren puntuakin hasiko gea. 2024ko ekitaldiko aurrekontua. Eta horko lehenengo puntua, udalaren aurrekontu propisua. Hola azaletikan kontauko dute prozesua. 2023 urteko bukaerako batzordietan, bai eskatu zala, proposamenak ekartzia, alderdi danen proposamenak jasotzeko. Urtarrilan 23an ogasun batzordian, 3 alderdixok elkartuta gure proposamenak mahai gainean jarri genitxun, eta ordurako EAJak ere bere aldetikan bere proposamenak egin da zitxun, eta 10 proposamen ekarri zitxun. Berdiak eta ekuok proposamen batzuk hor aurkeztu zituzten, eta gero, urtarrilaren 30an berriz batu zan ogasun batzordia, orduan berdiak ekuok beuren proposamen guztixak ekarri zeuen, eta proposamen batzutan adostasunea aiau ginen. Egisa da eta bai onartu behar deula, aurrekontu oso pisutxua dakaula, oangoan, eta igual denbora geixo bihartzala eta bilera geixo bihartziala, eta hori onartzen dugu. Baina egisa da ere, gure ustetan behintzat, aurrekontu honek daken diru kopuru, gehitxudan diru kopuru hori dana, batzordietan jundala, batzorde gehienetan jundala urte osoan lantzen, dia
asko altzau da proiektu potolua dialako, diru laguntzak lortu dialako, eta diru laguntza horren berri beti eman da, bai plenotan, bai batzordetan, eta proiektu horrek aurrera eramateko, naiz da diru laguntzak lortu, badakigu udalak ere dirua jarri beharko deula, eta orduan mailegu bat eskatu beharko deula, eta naiz da kopuru definitibua nahiko bukaeran eman, bagenduk izan, nik uste danok bagenduk izala aurrekontu dexentia izango zala. Harira jungo geha, ez dizuet emango Joseba bezala masterclassa, baina saiatuko nahi aldan eta argixen azaltzen. Aurrekontuak bi zati daka, sarrerak eta gastuak. Beti orekatuta egon behar dira, dudai gabe, eta oanguan 14.211.854 euro eta 73 sentimoko aurrekontu badakau, bai sarreretan, bai gastuetan. Iaz 8 milioi txerdikoa izan zen, horrek esan nahi deu aurten 5.800.000 euro geixo dakaula, baina gure ustetan oso ondo justifikatuta. Sarreretako diru iturri nagusiak, 4 esango genduke diala, gure ordenantza fiskala kontutan hartuta udala kobratzen ditun zergak eta tasak, guztira 2.683.350 euro, bigarren diru iturria udal finantziaketarako foru funtsa, hau da fondo forala, taulan transferentzia arruntak bezala agertzen da, horre etxetikan ikusten dezuenak taula bat dakazue, hor transferentzia arruntak, da hor dakau 5.015.500 euro. Aurrekontuan eguneko 48,88. Hirugarren puntua, kapital transferentzia moduan agertzen dana, deia diru laguntzak. Guztira, 3.556.000 euro, 456 euro. Hor, aipagarrixenak lortu dian Merkatu Plazako 780.000 euro, 456, eta komendurako 2 milioi txerdi. Eta gero, laugarrena, finantza pasibuak bezala agertzen dana, hori da mailegua. Eskatu bihardan mailegua. Gure eta beste bi alderdixen proiektu historikoak dira aurten aurre eraman nahi ditugunak, Merkatu Plazia, komendua, Degainaneko estaldura, eta horrek etxeko lehen esan deten bezala diru laguntza jaso dira, baina udalak ere dirua jarriko deu, eta zorpetuen biako da. Hortako, 2.567.623 euro eta 73 sentimoko mailegu aurre ikusten da, horrek ez den nahi esan, dana eskatuko danik, aurrekontuko gastuak eguneko 85 aiatzen geanian, orduan hasi biharko gea aurrekontua eskatzen. Eta ez deu espero, hainbeste eskatzia, baina ezpane horre eukiko deu, mailegu horren aukeria. Iaz, 425.000 euroko mailegua aurre ikusi izan, eta ez da eskatu. Orduan, espero deudana ez eskatzia, bihar hori ez eukitzia, baina ezpane, lehen esan deten bezala, komeni horre eukitzia. Aurten kreditoik espaldin badeu eskatzen, gure zorpetzen maila zeroa aiauko da, azkeneko 31 urtetan lehenengo aldiz, eta eskatu biharra baldin badakau, txarrenean eguneko 1,2 altzauko gea. Hori sarrerakin, gastuakin hasiko gea. Gastuak 9 kapitulotan banatuta doz, kapitulo batzutan eskatuko dut nire kiriak batzorde buruak dianak ere parte hartzia. Esan nahi dut, pantailan agertuko zatzuen kopuruak, etxekua inabil, gehien bat, da zuek ere aladakazue diapositibak, pantailan agertuko zatzuen kopuruak ez da matematiketan txarra gehala. Goizan agertzen da kopuru bat eta jartzen deu kapituloko kopuru osua, baina guk hemen aitzatuko ditugunak gero izango dira pixkat esanguratzuenak, o guretzat importantiena dianak, o kantidade handixena dakenak. Kopuruak ez datoz bat, baina dira
kapitulu osoak jasotzen ditun kopuruak dira. Bueno, lehenengo kapituluakin hasiko gea orduan, eta lehenengoa da lansarixak eta soldatak, eta Inarrek azalduko dugu. Bueno, arratsaldeon, danoi. Lansarian kapitulua urtetan kapitulo potolua izatea, normalean, da etxe hontan lanian diharduten guzti hoien soldatak, urteko soldatak, eta baita hautetxien soldatak, haua, liberatuak deitzen dugun hoienak. Igoera bat jasan du udal langileen soldatan kopuruak, nahiz eta, lehengo urtean aurre ikusi izan, 5.000 biztanletik gorako herria izatea pasada ginean momentuan, idazkari eta kontu hartzaietzako postuak banatu behar dian, eta baita diruzainaren postuare euki behar da. Hori aurreko urtean, eta hauek habilitazio nazionalekoak izan behar dugu, eta hori aurreko urtean, aurre ikusi izan, nahiz eta gero etzan ejekutatu eta ez deun aldaketa horien plantillan. Eta lehen urtean etzan kontutan hartu, arkitektua ere sartu behar dela soldata horien artean. Oain arte arkitektua izan da kanpoko zerbitzu esterno bat, eta ja, plantillan egon berko litzateke 5.000 biztanletik gora izatean. Hori gehituta, KPI-an igoera igota, 2.350.350 eurotan jartzea langileen soldatetan, eta hautetxien soldatetan ebai igoera txiki bat, igoera bat eduki dugu, orain arte ez geneukan liberazio erdi politiko bat aurre ikusten dalako aurten lansarien tartean. Orduan, aurrengo kapituloan 2.500.000 euro, eta egun euroa jungo gineke. Zifra hau, lehen urtean, Josebak alkateak esatezon bezala hundia ikustea, azkenean zifra hundiak dira, baina gure neurriko udalerritan normalean geixo izatea. Orduan, pixkat relatibizatzeko zifra hundi hori asko dan, gutxi dan, normalean ariketa hori egin ja, normalian eukitzen dan langile kopuruak eta soldatak daude normala baino baxuon. Egia dare bai, lehen urtean aipatzezala, langileen balorazio ariketa bat iten hasiko ginela, pixka dago ikusteko, horretan gabiltz, eta ikusiko aurrengo urtean zifra honek goraka ingo duen, o zertan bihurtukoan hortik anatatzen emaitzakin. Aurre ingo deu, bigarren kapituluakin hasiko gea, hemen zerbitzuak azaltzen dira, da dira udalantzako lan eitzen deuen enpresen kontratazioak. Orduan hemen jongo gea arlo-arlo. Hasiko gea jendartekin. Jendarten, kapitulo honetan aurre ikusten deguna dira 495.000 euroko gastua, hortikan esanguratsuenak 80 urtetik gorako pertsonen biharrak, hor 50.000 euro jarri ditugu, eta hor EAJak aurkeztu doan proposamena onartuko deu, eta K-detektagailuak jarriko ditugu biharra daken etxetan. Prozedura martxan jarriko deu. Hemen egisa da ere Jaurlaritzak eskaintzen doanean teleasistentzia edo betion programa, bai eskaintzen doala ere biharra ikusten baldin badeue K-detektagailua jartzia. Herrixan 151 pertsonak dake betion zerbitzua, horietatik 19 ja jarritxa dake K-detektagailuak eta beste 11 eskatuta eta prozesua martxan du. Hala ere, hori, uztartuko deu eta prozedura martxan jarriko deu. Beste udal batzuk ere badake martxan jarritxa eta informazioa jasoko deu. Gero feminismoan 50.000 euroko aurrekontua dakau, hor dakau aholkularitza feminista, eta gero horrek dinamizatzeko lotune jabekuntza eskola, batez ere, eta beste hainbat gauza. Migrazioan 25.000 euro baitxa, migrazioko aholkularitxantzako eta kultur artekotasun taldia dinamizatzeko.
kale heziketa eta heziketa programak hor elkartu ditut, 98.000 euro eta 500 hor kale heziketa, kaleska, gehi ikastetxean aurrera eramaten dian drogomenpekotasun eta heziketa afektibo sexualan ikastaruak ere sartzen dira. Gero ez deta itxatu, baina feminismoan partida hortan baitxa ikastetxeakin lanetzen da, eta hor dakau eskidetzako programia, baina hori feminismotik anjuten da. Eta azkena, etxezetxeko laguntzak, 260.000 euro, iaz 183.000 gendukan, eta aurten 67.000 euro jarri deu geixo. Danon helburua da etxian alik eta urte geixen etxia, eta horrek esan nahi deu laguntzak behar ditugula etxian. Urtietan erabiltzaileak igotzen dijuaz, erabiltzaile kopurua, eta orduak ere bai. Oan dela, 2 urte erabiltzaile batek, igual 4 ordu bihar baldin bazoan bere hastian, 4 ordu bere egunerokotasunean laguntzeko, igual oan 6 bihar ditu, o 8 bihar ditu. Orduan, ordu kopuruak gora indeue eta nabarmen. Eta hor da geixen bat gure diru kopurua hor altzatuko da. Kaixo atzaldeon. Bigarren kapitualekin segituz, kiroleako dakau 250.000 dirurehun euro. Geixena hor azkenian dijoa kiroldegiko kudeaketan. 2024 garren urtean zerbitzu aur berriz bizitatu behar da. Orduan, aurten, kiroldegiaren kudeaketarako daka 175.000 euro. Hau da nator, azkenian Gipuzkoan, Foru Aldundian, oinarri berri batzuko onartu dira, zerbitzu ontako, hazkunde batekin, da zela lizitatuen behar da, oinarri horre kontutan eukireu, hori okopuru hau ipintzeko. Garapenai lotuta, bigarren kapituluan, aurrik usteu, 97.000 euro, hortikan, importantienak, pixu geixen dakaenak, dia turismo bulego eta nautiluzen kudeak eta 50.000 euro, eta azterlanak eta proiektuak bestean 50.000 euro. Azterlanak eta proiektuak garatuko dena da 2024 garren urtea energia berriztagarri lotutako proiektuak. Orduan, esan bezala, proiektua garatzen joango gea eta proiektu horrek ejekutatzeko, eta beti esaten duen bezala, proiektua prest eduki, diru laguntzak etortzen denean aurkezteko. Segitxa pixkaten bigarren kapituluakin eta sartuta hezkuntzako alorrian, hezkuntzarako bigarren kapitulu honetatikan 904.700 euro bideratuko reu. Hemen esan biet sartzen diala ere bai ikastolako argindarra, euskaltegiko argindarra, San Miguel ikastetxeko argindarra, eta horrek ja potolotzen dugu pixkate aurrekontu zati hau. Baina hori, aipagarrisa hemen hezkuntzako ekintzak lerrua, horretara bideratuko reu 35.000 euro. Lerronen bitxartez dakagu udaletxean hezkuntzako aholkularixa, eta horrez gain, 2023 urtean bezala, 24 ere aurre ikusten da, hitzaldi, tailer edo ekintza ezberdinak antolatzia. Adibidez, 2023an lanketa politxo bat egin da pantailan erabileran inguruan, eta lanketa horrekin jarraitzu nahi da ikastetxe ezberdinetan, pixkat baidalako gai bat gaur egun kezkatzen doana. Gero, kulturakin jarraitzuta, kulturak 335.400 euroko aurrekontua planteatzen dugu kulturarako. Hemen sartuko zian adibidez herriko jaixak antolatzeko lerru hau, 128.000 euroko aurrekontu bat aurre ikusten dugu. Iazko aurrekontuekin konparatuta igoera bat ikusi da hemen. Alde batetikan jaixetako programia pixka bat osatzeko, eta batxa ere jaixetan ikusi dan komunen arazua pixka bate bai irtenbide bat bilatzeko eta komun geixo ekarri ahal izateko herrira.
Horrez gain, kultur jardueretarako ere bai beste aurrekontu partida bat dakagu, eta hor 85.000 euro aurre ikusten deu. Iazko aurrekontutik konparatuta 5.000 euroko igoera bat planteatu deu. Gehien bat ikusi dalako herrixan antolatzen dian kultur jarduera ezberdinak, bai antzerkixak, bai kontzertuak, bai zinema emanaldiak, badakatela erantzun bat, eta pixka bat hori indartu nahi dugu eta urtean zehar ekintza horrek gehixo antolatu. Horrekin batea, beste lerro bat gehitxu dugu, tailerrak eta ikastaroak antolatzeko, herri txarrantzat antolatzeko helburuakin, urtean zehar gai ezberdinetakoak. Eta gehitxu behar izan dugu ere bai beste lerro bat, erraldoien konponketarako 6.000 eurokoa. Erraldoiak 20 urte egin dugu, eta buron egoeria gaur egungoa ez da orain dela 20 urtekoa, eta erraldoien konpartzatikan, etorri zian konpartzakoak esaten, konponketa bat biharrezko ikuste zeuela egin behar zala, ahalik eta azkarren, eta orduan 6.000 euro bideratu deu konponketa horretarako. Eta kulturakua itxitzeko, dakau beste lerro aipagarri bat, dala liburutegiko dinamizazioa. Dinamizazio honen bitxartez, antolatzen dira liburutegi gixan, gehien bat umientzako ipuin kontalari ezberdinak ikasturtean zehar, eta aurrekontu honetarako 2.000 eurokoa zan, eta bikoiztu egin dugu aurrekontu hori, gehien bat liburutegiko langileek esan zigutelako 2.000 eurokin oso larri heltzen ziala eskaintza egoki bat ematera, eta orduan buran proposamena izan zen 4.000 eurotara igotzea, eta horixe aurre ikusi dugu. Eta gero, euskerakin sartuta, euskerarako bigarren kapitulu honetan bideratzeko asmoa 51.500 euro, eta hortikan aipagarri xena da euskara jarduerak izeneko lerrua, horretarako 35.000 euro bideratuko dira. Alde batetik hor sartzen da, iaz hasi zian euskera klasiak, hasi berrientzako euskera klasiak, udalak antolatu zitsunak eta doakoak izan zianak, eta horrekin jarraitzu nahi da, behintzat ekainerako tarte honetan, eta horretarako bideratuko da aurrekontuko lerro hau. Eta gero aurten korrika dator ere bai, eta korrikak ere bai ekartzen dugu korrika kultural bat antolatzeko biharra, eta horretarako ere bai aurre ikusi da diru zati bat, eta batxa ere beste urtean zehar, beste edozein antzerki, kontzertu, pixkat euskarakin zerikusia gatenak bai antolatzeko, edo hitzaldixak, adibidez euskararen asterako edo euskararen egunerako. Eta gero, jarraitzuta bigarren kapituluakin, gazteriako atala ere bain neuke azalduko izuet, eta hemen gazterian atalian guztira 78.000 euro bideratzia aurre ikusten da. Gazteria jarduerak izango zen lerroetako bat, hau gehien bat da gaztientzako ikastaruak antolatzeko, eta baitxa ere gaztelekua edo ludotekai ekintza puntual eta konkretu batzuetan laguntzeko. Mantendu itxen da aurreko urtetik partida hau. Gero, aholkularitza zerbitzua kontratatzeko ere bai, gaur egun heldulekuk ematen dugu sexualkularitza eskaintza herrixan, eta heldulekuk indakagun hitzarmen hori mantendu nahi da, eta 12.000 euro bideratu horretara. Eta gero, gaztelekua eta ludotekarako beste 57.000 euro aurre ikusten dira. Hemen, iazko aurrekontutikan ona igoera bat do, eta igoera hori gehien bat da gaztelekuak eskatu zoalako asteburutan beste ordu bat gehixo, edo beste 2 ordu gehixo zabaltzia gaztelekua, eta orduan hori
lortu ahal izateko hor igoera bat sartu dugu. Eta gero, bukatzeko ebai, dakagu ere bai Txantxangorrirentzako beste 9.000 euro. Hau da, Txantxangorrik udan eskaintzen dituan udalekuak, udaleko zerbitzua eskaini ahal izateko. Bueno, gobernantzatik gauzak ez dira politxak, hemen mantenimentu konduak eta kontserbapenak eta eguneroko gauzak izatea. Makina bat gauza doz, totalian guztira 1.556.000 euroko lerro badaukau gobernantzako, eta naiz sartuko banan danak aipatzeaz, badaude gauzak, baserritako bideen konpoketa, adibidez 40.000 euro jarri dugu hor, eta 6. kapituluan badago gehiago jarri dira. Ikuste zuen bezala pintaketak, asfaltua, argiteria, baina bai gustoko litzakeela puntetxo batzuk itea lehengo urtetik ona aldatu dian aldaketa horiek eta zergaitik eman dian. Horietako bat argiteriana da, argiteriana aurreko urtean igoera handi bat jasan du argian presioak, danok dakigun bezala etxetan eberdinak hartu zaigu, eta naiz eta igota zauan gehiago igotzeko biherra eduki dugu aurten, eta naiz eta urrungo urteako, hontan adituak dianak esateuen presioak beruntz ingo huela, hala ere, baizpane 15.000 euro gehiago jarritugu, betire hobeto ikuste dugulako tranquili biltzia, ez aurten bezala, pixkat ez dutala arribili galako argiteri kontuekin. Eta makinei adibidez, eta makinerian adibidez, 30.000 euro gutxigo jarritugu, hau dator batez ere, olatz bideko 2 makinariak kendu zian lehen urtean, pasasan gune berde izatetikan libre izatea, eta alokairuak eta horrek daramatzan gastuak gutxitu india urten, eta orduan urrungo urteak ere berdin jarraitzeko ideiakin 30.000 euro gutxigo jarritugu hor. Hondartzai dagokionez, ikuste zuen bezala motriku arroi gutxienez 326.000 euro kostatzen zaigu udara arrankatzea eta hondartzak martxan jartzea. Eta hor, igoera handi bat izan genuen 2023 urtean izan zala hondartza zaintza eta sorospen zerbitzuakin. Gogatzen bali mazazte, prentzan ateak ginen, inorretzalako aurkeztu egindako lehiaketara, ez hemen, ez deban, ez beste zenbait lekutan, eta zan batez ere, hor daken behaien hitzarmen aldetikan, sorosle eta enpresen arteko, basauan lan kondizioen inguruko eztabaida handi bat, eta azkenean igoera handi bat egin zan lehen urtean, aurretik igoera zeuan, eta aurten guai behira, 75.000 euro gehiago jarri dira, berriz lizitatzen danean, lehen urtekoa ez gerta dadin. Hondartzetan betiko gastuak, garbiketak, mantenu kontuak, Gurumendi aparkalekoan alkilerra, eta eraikin publikoetara salto inez, eraikin publikoetan eukiko ditugu 358.000 euro. Hemen igoera handi bat euki deu, eta da garbiketa, eraikin publikoen garbiketakin. Hau urtiak dira, ez dakit noiz lizitatu zen, eta enpresa batek irabazi zuen, eta kontratua ja bukatuta berez, goz luzapenean. Zer gertatzen da, enpresa honek azteko eraikin gehiago dauzkau, lehen genauzkana baino gehiago, eta prezioak ere aktualizatzeko garaia iritsi da. Adibidez, ikastolan ebai bi garbitzai eukitzetik 3 pasagea, eta azkenean dia gehikuntza kontratu hortatik kanpo di joaztenak. Orduan aurre ikuspen bate eginda, lanketa bat inda, eta 255.000 eurotara igoko dala aurre ikuste dugu. 105.000 euro gehiago urtean. Gero azkau eraikinen kontserbapenak, hemen azkenean lanketa guztiak sartzea, berdeguneak eta parkeak, parkean mantenimentutan dula urte batzuk hasi ginen, urtero rebisatzen, gaizki zeudenak aldatzen, mantenu guzti horrekin, azkenen urte honetan adibidez, zabalguneko hondarrak kendu da belarra jartzeko, belarra artifiziala jartzeko, guzti hori partida hortatik juten da eta berdin jarraituko dugu. Eta jarraituta,
udala eta herritarren arteko harremanen bideetan ebai, hor sartzen ditugu pixkat emanaldi hauen zerbitzuak, komunikazio zerbitzuak, partaidetza ekimenak, hor web horria ikusiko zuen bezala jetxiera bat eukidu lehen urtetikan, lehen urtean 9.000 geneukan eta urten 4.000 pasadeu, eta web horria berdina izaten jarraitzeu, ez? Baina atzetik lanean gabiltz, osea web horria berria sortzeko lanketan gabiltz, eta horri ja arrastratu du 2023ko 9.000 euro horiek, eta aurre ikusten dugu gelditukoan, o proiektu hortatik hobekuntzak egitealko beste 4.000 euro gehi zerbitzaileen alkilerrak. Orduan, hor bai dago jetxiera bat, baina da lanean gabiltzalako atzekaldetik ikuste ez da hortan. Ez da obra bat bezala ikusiten dana, baizik eta web horri bat ofizinetan gelditzen da, eta ja publikatzean ikustea hobekuntza. Beste gastuak 283.000 euro, hau pixkat azaltzeagatik hemen sartzen da, esango nuke, kaja komun bada. Telefonua, posta zerbitzua, bulegoko materiala, informatika zerbitzuak, aseguruak, lan arriskuko prebentzioak, hemen gauza mordoa sartzea, eta beste gastuak bezala aipatzen dugu. Eta azkenik, lehen urtean hasi ginen bidea jarri eta 24.000 euro aurre ikuste ditugu herriko muralak itxen jarraitzeko. Bigarren kapituluko ekologian dakau 80.000 euroko kopurua, eta hor dakau naturekintzak, horre di konsensiazioko plan batzuk, eta beste, bai ezabielen, eta hemen bertizen itzaldixak, ez? Gero dakau beste inguru-giro ekintzak, hitzak ez dabe asko espezifikaten ondo, horre di plangintza baten gau, eta gero hor dakau, terreno kopuru batzuk erosi birgorou, erone jarraipena egin, eta beste ekintza batzu, zuhaitze egunak antolatu, eta kopuru bat da, bizkate, danea jokatu genken hitzak ez. Hori, dakauna bigarren kapituluko ekologian, gero jarraitzuko beste batzutan. Bale, hirugarren kapituluakin jarraitzuko deu, hau motza da, finantza gastuak, interesak, lehen aipatutako maileguen interesak 12.000 eurotan aurre ikusten dira. Orduan, laugarren kapituluan, transferentzia arruntak, honek dira, udalak beste pertsonai, elkartiai, erakundiai emango dizuen diru laguntzak. Hemen ere batzordeka jungo gea, jendartekin hasiko gea. Jendartean aurre ikusten dira 220.000 euro, batetik, bi taldetan dakau banatuta, pertsonentzako izango dian diru laguntzak eta elkartien diru laguntzak. Pertsonentzako biderauta dozenak, etxe bizitza alokairurako 20.000 euro, zaborra, ura eta ibisa edo OHZ ordaintzeko 15.000 euro, gizarte larrialdietako laguntzak 75.000 euro, familia eta norbanako esku hartzetako 30.000 euro, hemen egisa esan, hemen ere esku hartze horrek gora dijuaz. Gizartea dauan bezala ere, azkenian bihar dira, laguntza batzuk norbanakoak izatea, beste esku hartze batzuk familikoak izaten dira, eta, hemen ere momentuz aiauko da urte bat, kopuru hori altzau biharko, zoritxarrez. Garraiorako, menpekotasun egoeran dozen, anistazio funtzionalaken pertsonentzako 12.000 euro, bazterkeria sozialian aurkitzen dien pertsonantzako 10.000 euro, eta gero aisialdia eta hezkuntzako 3.000 euro. Azken hau izaten da gehien bat egoera ekonomiko zaurgarrixa daken umiak eta gaztiak junalizateko txantxangorrira, kirolea eta olako kuotak ordaintzeko. Eta gero elkartiai beira, nagusixenak ikusi ditugu eguneko zentruai, 15.000 euro, nazioarteko lankidetzarako baitxa 15.000 euro, eta herriko elkartientzat eta baitxa kanpoko elkartientzat ere 30.000 euro. Hemen berdiak eskatu zeuela proiektu hombrea diru bat bideratzeko, eta beurak 15.000 euro eskatu dugu, baina momentu 8.000 euro behintzat, 8.000 eurokin konprometitzen gea.
Bueno, kirolei lotuta, laugarren kapitulekin segituz, bale? Aurrik ikusten duena da 97.000 euroko partido bat. Hori lotuta, lau ekintza izango ziren importantienak, bueno, diru gehien moitzuko zeunak. Lehenengo izango zen jaieterako kirol ikuskizunak, hortarako 18.000 euro. Urteroko ekintzak aparte, bueno, aurreko plenuetan esan duen bezala, urten dakau zuertia, 2024 urtean, bai mutil eta bai neskan elite txapelketian mutrigunen gorala, hau dala eta orduan kopuru hori altzauen deu. Diru laguntzak taildei eta kirolariei mantenitxu etxen deu, 56.000 euro. Esan hau ere, bueno, aberazgarritxa da, porque mutrigun kirol taldiak ez dijuaz gitxitzen, baizik eta mantenu edo gehitzen dijuaz. Eskola kirola eta uda kanpaina, nola ez, hor ere dirua mantenitzeu, 57.000 eurokua, eta aurten bai kirol batzordian adostuta, endeuran da partida berri bat ipini dala aparteko kirol jarduerak, 12.000 euro. Honekin zer nahi dago esan? Azkenian, mutriku beti esaten duen bezala, herri kirolari bada. Orduan, bintzat ez esatiak ala, diru o finantzaketa falta bat, bai, kirol jarduerak aurrera emateko. Kirol jarduera batzuk mantenitxutxeia, berrixako osatzeia, eta beste batzu tamalez ez dia etxen. Orduan, bueno, endeuna da partida hau, ipini, behintzat, kirol jarduerak, herriko kirol jarduerak urteroz egon dianak horrek mantenitzeko. Garapenei lotuta, dakau, 172.000 euro. Hor, 3 punto ipinireu, bueno, hiru punto azpimarratukeu. Bat, esango zen mutrikulan enpresa txikiei diru laguntzak, 40.000 euro. Azkenien, bueno, diru laguntza hoetxen da, mutrikun, enpresak berriak urtetzen duenien, bueno, laguntzeko, ekintzailei ere aukera bat eman eta laguntzeko, eta, bueno, hori 40.000 eurtan mantenitzeu. Bono kanpaina, datorren, aurtengo 2024 urteako bi bono kanpaina aurrik usteu, esan bezala 40.000 euro totalian bakoitza 20.000 euroko esango zen, eta bono kanpaina hau abian ipintzeko eta fetxak definitzeko noiz ipini martxan, bueno, bertanekin adostuko reu, bertanekin engoro lanketa bat. Eta baitxe ere, 3. punto da azpimarratzeko, landaketa eta lurzainen mantenurako, juntzan urtean hasi ginean, partida 20.000 euroko ipintzen, eta 2024 urtean partida hau mantenitxutxo. Orduan, jarraitzuta laugarren kapitulu honekin, hezkuntzarako 28.000 euro ikusten deu. Hortikan aipagarrixa Samiela ikastetxiai teiatua konpontzeko diru laguntza hau, 25.000 eurokoa, aurreko urtean sinatu zen hitzarmen bat, 4 kuota ordaintzekoa 4 urtetan, guztira 1.000 euroko diru laguntza bat, eta aurtengo kuotarako izango da lerro hori. Gero kulturatikan, 80.000 euro aurre ikusten dira, hemen dakagu sormenerako diru laguntza, aurten benetan atera nahi dan diru laguntza bat da, sormena diruz laguntzeko, eta hori, espero dugu hori ere aurre ateatzea. Gero, urtero bezala kulturtaldientzako diru laguntzak ere mantendu etxen dira, 30.000 euro horretarako, aurreko urtean bezala. Eta gero jaixetako diru laguntzak, hemen 5.000 euroko igoera bat sartu dugu. Azkenean herrixan gero eta auzo geixo dira jaiak antolatzen dauenak, jai horretako egitarau ere bai gero eta oparugo da, eta horrez aparte, herriko jai nagusixetan ere bai, elkarte gero eta geixok parte hartzen dugu, eta hori dana eukitzeko
gure programetan horretarako egin dugu igoeratxo hau. Gero, beste lerro bat gehitu dugu, arte hezkuntza izenekua. Honekin nahi dana da txikixentzako eskolaz kanpoko jarduera berri bat eskaintzeko aukeria izan, arteakin zerikusia dakana, eta horretarako momentuz 3.000 euro jarri ditugu. Eta gero, aipatzeko ere bai, kulturatikan bandari bere zuzendaritzarako ematezakon diru laguntza urtero 15.000 euro. Eta gero, Euskara Natalian, 93.000 euroko, ez barkat, 93.000 euroko diru laguntza aurre ikusten da. Alde batetik hor daukagu udal euskaltegi gixan kuota ordaintzeko, 50.000 euro, eta gero euskararako diru laguntza bezala, beste lerro bat, 35.000 euro dianak, eta hor sartzen dira kalaputxi, hitza, uema, bertso eskola, diruz laguntzeko aurrekontua, eta baitxa ere aurten martxan jarri da Debabarreneko komunikazio proiektua, eta horretarako ere bideratzeko. Horixe. Bueno, eta laugarren kapituluakin bukatzeko, berriz politxena. Gobernantzan, 1.248.000 eta 400 euroko diru laguntzak baino kuota deituko jau. Ze hortik kantidade handiena eramateuna da 1.248.000 eta 300 euro da mankomunitatea, hau da, zabor bilketa. Hau komentatu genuen bezala Jesus, etzaitateako. Ordenantza fiskaletan, eskerrik asko Joseba, ordenantza fiskaletan aipatu zen bezala igoera garrantzitsu batekin zetorren, 105.000 euro gehiago izan dira guztet, gutxi gora bera, eta hortikan, bilketan ikuste zuen bezala, 559.788 euro dira, zabor horren kudeak eta 270.785 eta kaligarbiketa 337.711. Dakaun normalean eukitzen duen aurre kontutatik, tartasati handi bat eramaten uman komunitateak, baina horretaz gain ikuste zuen badaudela beste kuota batzu, DBMen landa garapen elkartea adibidez, eudel bestiak beste, eta gero alderdi politiko egite zaion aportazioak ere hemen sartzen dira. Laugarren kapituluakin amaitxu aurretik, neu kankia sartu da neurian. Bestetan pendiente oten nahi neure jendartekin da aurten pendiente beste gauza askokin da neurian hankia sartu. Nakan imprimatuta bertsio zarra eta aldaketatxo batzuk egon geha etxen eta zarrakin gelditzu nahi. Eta etxe bizitza alokairurako esan dut 20.000 euro ziala eta 15 dia. Eta menpekotasun da aniztasun funtzionaleako garraioako esan dut 12.000 euro ziala eta 8 dia. Segun aurten ondian eskaerak, 12.000 euro jarri gendun, baina eskaerak itxi ondia. Eta, hor dirua sobrau da, eta pentsau deu 8.000 eurokin nahikoa izango zala. Eta nazioarteko lankidetzan ere, uste eta 15 esan detela, ontatxauta dakat, baina 12.000 eta 5 ondia. Aurre jarraitzuko deu, 5. kapitulua ere kapitulo motza, kreditu globala, hau da, ezpane, ustekabentzako edo boltzatxo bat eukitzen deu, 20.000 eurokoa, zehoz egartatzen baldin bada, hortikan batirau ahal izateko. 6. kapitulua, inbertzioak. Honetxen zainiongo dia danak, importantienak, obrak, igogailuak eta holako gauzak. Jendarten 40.000 euro dakau eta izaten dira eskualdian, isa pleno danetan azaltzen duten eskualdeko pisuak, Elgoibarko pisuak, Soraluzekuak, Mendaroko pisuen mantenua eta hango gastuak kubritzeko. Bai, nizazuk esan dizun bezala, dan osain da hemen datoz numero potoluak. Kirolarekin lotuta, kirola hirigintza, hor dakau 989.000 euro. 989.000 hortatikan, 900.000 euro doz lotuta egainaneko frontoiko estalkiai.
baile gero esan, azkenien da proiektu hau herriko alderdi politikoak oandala urte pilo batetik atzetik abiltzela, orduan bai aurten bai ikusten dauna da proiektu hau garatzia, ejekutatzia. Juntzan urtean enzan lur kutsatuen azterketa, orduan, aurten bai 2024 urtean proiektu hau ejekutatzia da udalaren lehentasun bat. Kirol instalakuntzen egokitzapena, esango zen 30.000 euro. Hau azkenian urtero gu kirol instalakuntzak berritzen, arrauntaldia, arrauntaldeko lokala, sokatirako lokala. Azkenian hau da, bai kirol batzordetan eta bai kiroltaldiekin adosten den puntu bat. Eta aurten sartu deuna da, kiroldegia egokitzea, 18.000 euro. Mutriku kiroldegi ere ordo, bai urtero gero eta, azken urteetan gero eta bazkide geixodoz, gero eta movimiento geixodo, orduan, aurten konprometitzu behana da fitness gela berritzia. Hau ere esango nuke garapen hirigintza, hortako dakau 3.830.000 euro. 3.830.000 euro hortatikan, dakau Merkatu plazako obra, 1.230.000 euro. Lehen hainizek esan doan bezala 780.000 euroko diru laguntza jasoreu. Eta, hau ere bai esan, batzordean tratatu duan tema bada, herrixak bihar eta merezi doan proiektu badala, eta hemen dakaun hito importantiena da, ekainak, hasiera baten ekainako eta marreako bukatuta egon behar dela. Hala ere, guk endeuna da prorroga bat eskatureu, auker hori dakaulako, proiektu ejekutatzeko txartxarrenian abenduak 31. Hori 2024 urtean. Eta konbentuko obra dakau 2.500.000 euro. Hemen ere, hainizek esan doan bezala, diru laguntza jasoreu next diru laguntzetikan, eta proiektu hau hasiera baten da, baitxe ere garapen batzordian tratatutako tema bat, nik uste proiektua bai gustatuzako danoi, eta hemen ere baldintza da 2025 urteako ejekutatute hon behar dela. 2025 urtea abenduako eta 11. Orduan, badakau bi ito, o bi proiektu politx, herrirako, nik uste herrixak mereziroanak, gu gure artean adostu dugunak, eta, honetxe helduko txeo gogor eta burutuko dugu. Eta jarraitzeko 6. kapituluakin, hezkuntzan aldetikan, dakagu pare bat kontu oroa indikan pixkat konpontzeko, eta horietako bat da ikastolako kanpo eremua. Ikastolan beko patixua ez dala izan, handala urte batzuk, teiatua ere konpondu da, baina gelditzu da beko patixo horretan margoketa batzuk eta etxeko pixka jolaserako, eta horretarako 2.000 euro aurreikusi ditugu, eta bigarren puntua izango zen haurtzaindegiaren egokitzapena. Haurtzaindegian arazo bat do galdara batekin, galdara dakate umiak aldatzen dian lekuan aldamenian, eta segurtasun aldetikan basaku iruditzen lekurik egokixena dela, eta hori lekuz aldatzeko bideratu dugu 5.000 euro horrek, eta batxa ere bertako irisgarritasuna hobetzeko. Eta gero, kulturatikan, hemen 29.000 euroko lerro bat dakagu, hor dakagu alde batetikan eraikinen egokitzapena, gehien bat aurten, baina arte Sabielen eindia egokitzapen ezberdinak, Sabielen aurten proiektore berri bat ekarri da, pantaila berri bat, eta pixka bat Sabiel nahiko txukun lagadegu, eta oan nahi dugu pixka bat lanketa berdinain Luardokin. Luardoko areto txiki hori erabiltzen da, eta pixka bat horri
buelta bat eman, da hobekuntza batzuk eta etxeko 5.000 euro sartu ditugu. Eta gero, hemengo beste puntu garrantzitsu bat, liburutegiko liburuen erosketa. Hemen 9.000 euro jarri ditugu. Berdeak egin zoan ekarpen bat hau 15.000 eurotara igotzeko. Baina, guk igoera bat bai egin dugu, iaz 6.000 euroko aurrekontu bazaban horretarako, eta dinamizazioakin bezala, puntu honekin ere bai liburutegiko teknikarisakin egin dugu izketan, eta beurok ikusten zeuen igoeria nahikoa zala 9.000 eurokoa izatia, 9.000 eurora igotzia aurrekontu horri, eta horretxio 9.000 eurotan laga dugu. Eta horrez gain, ez da aipatu bigarren kapituloko kontu bat ere bai honekin loturia dakana, baina prentza eta aldizkariak eta erosteko ere bai beste partida bat do, eta hor ere igoera bat egin dugu, eta horrek ere bai zuzenean liburutegi xai eragiten dio. Eta lerro kultura aldetikan, azkenengo puntua hemen jarri detena, erraldoien irudien edapena. Azken aldixan, erraldoiak, mutrikun fama handixea dakate, eta beste herrixetan esautuko duzue erraldoian figurak gomazkuak etxen diala, eta guk ez dakau. Eta orduan hori lortzeko 12.000 euroko lerro bat gehitzu dugu gomazko irudi horrek ateatzen laguntzeko erraldoien konpartzai. Eta gero, gazteriakin jarraitzukoret, eta hemen dakaguna da skateparka. Ondala urte batzuk institutotikan eskaera bat sortu zen, bertako gaztiek skatepark baten falta ikusten zeuen herrixan, eta urtietan bertako gaztiekin lanketa bat burutu da, ze skatepark, nun, pixka bat proiektu hori jakitzeko nundikane hasi, eta 2023 urtean proiektu hori eskatu zen idaztia, justo gaur heldu da proiektu hori, eta orduan 100.000 euro potolo horrek skateparka eraikitzeko sartu ditugu. Gobernantzatik, 6. kapituluan, inbertziotan, irisgarritasun totala 978.000 euro izango liake, eta bertan, irisgarritasunarekin jarraituz, urtero jartzen dugun 60.000 euroiekin jarraitzen dugu, hau azkenean da labainkortasunaren aurkako tratamenduak, maldatxuak egin, barandiak, pixkat, herrixak aldan neurria meintzat gero eta irisgarrio bihurtzeko lanketak egiteko inbertsioa da. Igogailu baten proiektua garatzeko lerro bat geneukan jarrita 18.000 eurokin, guk EH Bildutik generikoan geneukan jarrita, baina bai jaso genuen ogasuna aurretik, ogasunean jaso genuen proposamena EAJPNV-etik igogailu proiektu hau idazterako orduan izatea Domingo Ibaibarriagatik ambulatoixoa. Orduan, begi honez ikuste dugu hori izatea, lehenuo beranduo pixkanaka proiektu ezberdinak egiten jungo geha, eta 2024 urte honetan, ambulatoixoa iribizteko, nahiko zailtasune honik, ondo ikuste dugu proiektua horrea bideratzea. Herribidei dagokienez, lehen aipatu dut, 4.000 euro zian, astu zeia, zian, 2. kapituluan, baserribideak berritzeko, 40 zian hori da, 40.000, eta aipatzen nuen, 6. kapituluan herribideak agertze ziala. Lehengo urtean 9.000 euro zian, 170.000 eurota igo deu, azkenean, konturatu geha azkenengo urtetan ebai, herribideak ez dauzela bate ondo eta sartze gehanean gure aukerak eta gure proiektuak segituan dirua bukatze zarakula. Orduan, 70.000 euroko igoera bat proposatu, jarri dugu aurrekontutan. Brigada makinariei dagokionez, aurte, 2023an, aurte nahi naiz izaten demora guztian,
emateu pasauan hola klabauta, brigadantza makinaria berrixa zala eta belarra mosteko makina ekarri genuen, aurten beste 10.000 euro jarri ditugu, produktibidadia hobetuko deuen makineria berri baten erosteko esperantzakin. Hor dazkau pare bat gauza ezberdin, oraindik ez dakau oso garbi, brigadakin nahi lanian, abertze izan leiken, baina, lerru hor dakau. Mugikortasun plana hau berrixa da, 20.000 euro jarri ditugu, eta hor pixkat irisgarritasun lerruakin batea. Honekin batea da, plan bate ikia, irisgarritasuna hobetzeko, baina mugikortasunaren ikuspegitik, eta horrek, luzea behirare bai, proiektuak eta planak eukitzea oso ona dira, diru laguntzenetan da, lagungarri izateialako, eta azkenean, danon artean onartzen baldin bada plana guk hasitakoak ez etetzeko, baizik eta danon artean jarraitzen juteko gure herria aldanda irisgarriena egiteko. Saturraran dutxak eta aldagelak, 18.000 euro, udara hontan dutxa bat desagertu zen, itsasoak eramantzuan, eta momentua aiatu da, pixkat beste buelta bat emateko Saturrarango ondartzai, eta dutxak eta aldagelak izatetena, aldatzeko leku batzuk, ez imaginatu 18.000 eurokin, Jesukriston pabilloi bat ingo deunikan, baina, badaude gauza ezberdinak, eta bakabiltz behira, Saturraranei, pixkat, dutxeien kontu horrei buelta bat emateko, ze itxaso igotzen bakoitzean arazoz betetzen ibiltzega. Lehen urtean bezala parkia berritzeko beste 50.000 euro jarri dugu, oraindik ez dakigu zein izango dan parkia, baina pixkanaka urtero parke bat berritzeko konpromisua hartzen dugu, eta 50.000 eurokin badaude parkiak berritzeko herri xameintzat, uste 8 dazkaula guztira, eta zarkituak hauetako asko. Eta azkenik aurrekontutan azterlanak eta proiektuentzat 100.000 euro, lehen aipatzen nuena. Azkenean azterlanak eta proiektuak ematei guena da, pixkat etorkizunai behirako lanketak dira, eta diru laguntzak etortzea nian bai, hauekin da egotia, neko garrantzitsua da, diru laguntza hauetan sartu ahal izateko. Eta gero, gerakinaren zain egongo diren proiektuak. Gaur-gaurko oso oraindik ez dakigu gerakina zenbateko izango dan, gerakina aurretik zauan, aurten geldituko gana, baina, atxitxin aldapa eta Gaztaineta musika eskola igogailua jarri ditugu 10 eurokin, ez zaizkigu kostako 10 euro, baizik eta da linea iriki geroa dirua daukagunean gerakinekoa erabilgarri, proiektu hauek aurrera eramateko. Atxitxin aldapa azkenengo 2 urtetan behintzat entzuten abil behin da berriz, AJPNUek proposatzen dut amai honta ekartzen du. Hasiera baten guk, kontziente gea kale hori ez daola bate ondo, batez ere eskaieran zati hori, eta eskaira konpontzeako bide horretan kale osua iriki behar da, ur odiak eta bere garaikoak eta horren aldaketa inberreko eskaria ja indado. Orduan behin iten danean irisgarri eskairak aparte, odiak aldatu behar dira eta irisgarri bihurtu behar da kale guzti hori. Orduan, proiektua 2023ko hasieran egin zan, geneukan esku artean, baina egia esaten nahi badezue, gindoazen zifrakin eta gindoazen kopuruakin, pixkat, lotzata dana emate zigun, aurre bai gehitzia, eta geneukan hor pixkat aparkauta. Egia da, batzordean komentatu zuenean, gerakinetikan altzala sartu, hementxe sartu dugu gerakinetikan, eta konpromiso hartze dugu gerakina disponible dago momentuan, kale horrei behingoz haber heltzeion. Eta gero bestalde, dakau Gaztaineta musika eskola igogailuare bai, gerakinetikan dakau aurre ikusita. Dakizuen bezala, oraindik gabiltz, Jose Maria Altzibar musika eskola tarte hortako igogailuakin, proiektua aidea lantzen musika eskolatik Gaztaineta, eta urrungo urteai behira, bien proiektu eukita, gerakina dakau hor jarri dugu gerakineko diruen zain, proiektu hori ere bai aurrea eramateko. Zigarren kapituluko irigintzan, hasiera baten dakau, 210.000 euro kopuru, hori da estuarion plan berezian idazketatxeko 50.000 euro, hori
hor Urasamendi nire ondarbeltzen enbertan estuazioa. Eta gero ondakau bai beste 200.000 euro, hori de Reiner fabrikia desjabetza enberde, eta udalak hartu enberda horren gastuan ardura. Gero dakau beste 20.000 euro, hor hau dakau plantxu bat etxeko, etxe hutzen berreskuratzeko plan bat, eta baitxera azterketa bat, ja etxe bizitza babestuak, lurre eremuak bilau, eta horixe plana bizkat antolatzeko, ez? Horrei jarraipen bat emoteko, porque ardura etxe bizitza kopuru askoru, da bizkat babestuak azten gazen bizkat prestatzen. Gero beste bi txostenak egin dedaz, horrek honen berdi bizkat gerakinan zain, prebizinek ikusten dugu horrek aurre egungo da bela, bat tenientez txurruka ero jurrita atzeko malda, horre txostena eginda da, maldi nahiko ez da establi ez da, eta horrei aurre egin da hori firme pintxeko ez. Eta gero dakau beste arazo handixe, hau patxan hor dakaune Zubiaga plazako bai saneamentu eta urak, ez? Horrek gabiz ja azterketa ja etxen da, ja hor dabiz enpresa bat, eta hori nahiko arazo handixe dakau eta horrei agarrako zau. Orduan horre danak horre bizak gerekinan zain egongo az, baina bentsat hor dabiz lan duen. Gero gune 6. kapituluan, dakau ekologia, lurzorua garbitzeko, kutsadura, hor dakau 238.500, eta hor bakigu mogure egaineneko estaltzeko eta gabizen proiektuan hor kutsata da, eta bai ondabarroe bai, orduan azterketa baten egin da, eta bestian lantzen daz, ondabarro 220.000 euro. Eta gerokun, udale eraikinetan, energia berriztagarrien, hori behin jakau, txosten batein jakau, eraikin guztietan bizkate altatzeko eta optimizateko argisa 18.500 euro. Bale, 7. kapituluakin jarraitzuko deu, ja amaitzen guaz, kapital transferentziak 50.000 euro, eta Aitorrek azalduko digu. Bai, 7. kapituluan dakau ebe argiteria mailegua. 2023 urtean endeu auditori bat, mutrikun. Orduan ikusten duena da, auditori horren emaitza esan da, asko dakaula hobetzeko energia efizientzia hobetzeko. Hau dela eta, auditori horrek erakusteigu ekintza plan bat, nola energia efizientzia hobetu. Hau dela eta 2024 urteako ekintza horrek aurrera eramateko, eberi argiteria hobetzeko, efizientzia energetikoa hobetzeko, mailegu bat eskatuko da. Azkenian mailegu eskar hori esangora 50.000 euro, eta eben mailegu horrek, bere politikagatik mailegu hori eskatziaren interesik ez dugu kobratuko. Bale, 8. kapituluan finantza aktiboa zeruan dakau, eta 9. kapitulua finantza pasiboak 71.500 euro lehen aipatutako maileguen amortizazioako. Eta gure aldetikan amaitsuta aurrekontuen azalpena, eta hitza zeuei, Jon da Inigo. Bai, atzaldeon. Aurkeztu duzu aurrekontu proposamena oso potolua, 14 milioi eurotik gorakoa. Aurreko urtean 8 milioi eta piko esan deu, orduan igoera da, nabarmena, oso nabarmena, sekula eduki deun aurrekontu handixena da. Eta hori pozgarri izan alde batetik, baina, arrizkutsu ere izan lehike beste alde batetik. Orduan, nik behin da berriz aurreko pleno batzutan ere izan duten bezala,
kontuz, ibili gaitzen ez gaitzen zen emozionatu, gauza hauek ez dira errealak, ez dira argazki, finko bat benetan gure egoera zein dan, baizik eta dira egoera puntualak ematen direla oso noizian behin, eta, bueno, onurak dakaenak eta arrisku handixak ere bai. Antzeko egoerak bizi izan ditugu, bere momentuan izartu diru laguntzak eta ere jaso egin ditzunean, orduan ere diru kopuru oso handixak etortzen herrira, inbertsio mordo bat egin ahal izan genituen urte gutxitan, baina horrek gero bigarren moldeak ekarri zegun, eta zorpetu ginean hainbeste, gero urte txarrak etorri ziala, krisis etorri zen, eta pasatu ditugu urte desente oso gaizki pasatzen. Udaletxe hau interbenitzuta ere hon zen, inolako dirurik gabe, ez zer gastatzeko, inbertsiorik etxeko, tizetako ez. Eta, bueno, baina behin dimensio bat hartzen dezunean, eta udala ere oitzuten dezunean, maila baten, maila ekonomiko baten, gastu fijoak ere altzatzen dezu, konturatu gabe askotan, oitzutzen zen maila baten, eta gero murrizketa datu zenean, oso gogorra izaten da murrizketa horrek etxea. Batez ere personala dakasunean, personal mantendu behar dezunean, eta, bueno, ohiko gastuak edo dakasunean oso altuak. Orduan hau izan da, esaten dena, kontuz ibili gaitze zen, notizia hona da, holako, diru laguntza potoluak etortzian, Next Generationetikan, baina, bueno, aurrekontuak kuadratzeko ere, gero aparte aurreikusten da, esan dezuen ez dela, 2 milioi txerdiko kreditu bat. Eta, bueno, igual dan ez da eskatuko, baina, bueno, ekintza hau danak nahi baldin behidin, desde logo, diru asko eskatu beharko da bankuai kreditu moduan. 1983 uste dagoela Mutrikuko udala zorretan, ordutikan hona beti zorrauk izan deu, geixo do gutxio. 1983an urte, nik uste hartan, garai hartan, egin zian Mutrikuko industrialdea, eta kiroldegi gisa, zaharkitua geratu zakon kiroldegi hori, orduan egin zian, 83 buelta hartan egin zian. Eta, bueno, eta gero ondoren beste inbertsio batzuk egin zian, esan dutena, izartu bat eta izartu bikin beste, bueno, inbertsio asko eta asko egin zian, eta ordutikan, bizi izan geha beti, zorpetuta esango duela, ez? Aurten 2008an, lan askokin, esfortzu askokin, legaldi ezberdinetan, danon esfortzuakin lortu da horri buelta ematea, zorra kitatzen dugu, zerotan, zorri gabe gelditzen geha, baina, zorri gabe gelditzen momentuan, dator, plantamentua, berriz ere zorpetze, edar bat hartzeko, kreditu handi bat eskatu, eta, ez da gizan bat urteako izango da, nori negoziatu beharko da bankuakin, baina, zorrapatu eta berriz ere kreditu eskatuko dugu, azkenian badakalako gaitzasun hori udaletxeak, eta, proiektu berrizei heldu behar zakuelako, ez da. Baina ez da bakarkan kreditu hori. Guko indela 4 urte eta erdi, udaletxe lagegondunean, esan dut bezala, asko kostauta, zorrak pagatzen jun, eta kajan lagagendun 3 milioi eta pikoko remanente bat lagagendun. 3 milioi eta piko euroko remanente hori ere gastatuta do, gelditzen da piko bat remanentian, beste urte hauetan ere indana, baina, ez do, 3 milioi horiek ez doz kajan, ez da beste munduko obra garrantzitsu ikan egin errexantzako nire gure ikuspuntuz behintzat, endia gauzak, importantia dianak, baina igual ez, hau urtetan gorde gendun, pentsatzen, badoz, erronka handixak badaka, beharra handixak badaka, normalian ordaindu ezin dezunak, eta, guazen gordetzeak jau, etxeko, ez dakitxez, errexantzako ekipamentu importante bat, edo obra estruktural bat, urrongo urtetako edo importante izango dana, eta normaltasun baten, udalak ezingo dana aurreain. Horrek, gure ustez ez diain, beste gauza asko interesantiak dianak, eta ez, gukera alde boskatu duguna gainera, india, baina, egoera, remanente handi hori iztaka bintzat, egon altzana, eta indikan erronka asko dakau aurretikan. Batzui aurrekontu hontan heltzen zakue, erronka askoi, proiektu asko doz, eta beste asko gelditzen dira, hor, zain, eta ez dakigu legalde honetan heldu alko diseun, ze baina zorpetza maila, ez dakik ze puntura arte alko deun hasi ez da. Hau izan da, hori zen, esan dutena, kontuz, berriz ere aurreko akatz berdinetan ez erortzeko, eta zorra kontrolauta eukitzeko, nik uste danon artean, jarraipen estu bat egin behar deula. Baitxe ere, langileen kapituluan ere, bado igoera importante bat, Inarrak esan duan bezala, sasoia urteak dira, 5.000 biztanletikan pasatu ginela, eta beti urtero hor gabiltz, legiak behartzen gaitzu idazkari kontu hartzaile bat eukitzetik, beukitzea idazkari bat, kontu hartzaile bat, diruzain bat, arkitekto bat, eta horrek dira
goi mailako teknikari asko. Oain goi mailako teknikari bat edo bi eduki aldeuna udaletxean, oain derrepente, lau goi mailako teknikari berri ezta. Eta horrek, hori ez da urte bateko inbertsioa, baizik eta hori da, bizi guztirako, gastu korrientia gehitzen duguna, ez? Iruditzako bigarrezko dela, eta horrek hobetuko dela udaletxean funtzionamentu ere, ze askotan badakau horri idazkaritzan, ez, proiektuak eta prozedimentuekin eta atasco bat, hirigintzan ere askotan badakau atasco bat, zoin etortzen da astian behin, arkitekto bat, eta bado. Gaina orain plan generala berritzen hasi bihargan horrekin, hirigintza arloak dedikazioa eta lan asko eskatzen dugu, eta biharrezkoak dira, orduan guk ere horrek ondo ikusten dugu. Eta hau dan esan da, guk aurrekontuetako 10 proposamen egin gendu, saiatu ginean arlo ezberdinetakoak izaten, ez bakarrik hainizek izaten da bezala dana urbanismoa, igogailuak eta obrak, baizik eta ez urtero. Ez dut esaten zuen nire bizipena hori dalako, kanpoa ertatzen detenean, hemengo igogailua noizen behar da, zanagu izteneko zuluak noiz tapau behar diat, ez tekizeta. Eta feminismoan hendian gauza danak eta esatezue, ostras, hori egin da, eta eskertzen dira dago gauzak, ez, horretxio esatete, kaleko sentsazioa, ez no, zuen txio esaten, Baina, bazaiatu ga, arlo desberdinetako edo proposamenak edo itxen, ez? Orduan banan batzuk aipatu dituzue, gehienak, baina, behintzat gainetikan aipatuko ditut. Lehenengoa da gainako frontoian teiatua, edo estaldudera hori, honekin urtetan gabiltz, proiektu bat egon zan, gero beste bat egin zan, eta, hau guretzako nahi baino gehiago atzeatu da, aurten ematen dugu ja, azkenian ingo dela, horrekontutan sartu da, orduan gu postutzen geha honekin. Uste du, bihar dela herrigunean ikastolan egin zan, baina herrigunean, edo zein igual ditxarra dagoeneako edo leku bat eukitzia estalitxa eta frontoian ere, ematen da erabilera oso altua dagoela, eta hor emakume palistak eta baso zen, orduik ezin hartuta kirola praktikatzeko frontoienet, uste dugu honek ez delako desahogo bat emango digula, herrigunean olako espazio estali bat eukitzia, hori eskatu gendun, hori onartu da, zartu da aurrekontuan. Bigarrena da, atxitxin jeitxiaren berrikuntza, hau da urtero, ez dakiz matu urtean, 10 bat urte bagabil proiektu honekin, handi pasatzen gan bakoitzean, urtero gauza berdin ezaten dute, baina nik kuadriakokinan pasatzen egin ostirale edo zapatutan poteuan, lagunak zen dizu, lotzaik ez dakazu, kaleo hola zela lik edan euki, ezkeita horrak aportuta, baten bat jauzi, eta mina zela estonian hartzen. Kalian, egunero, astero, batematek esaten ditzu. Orduan, guretzako kale hori oso gaizki da, oso, ez dugu balintza minimo batzuk betetzen. Eta, guretzako aurten egin behar zen. Aurrekontuan ez da sartu, esan zen duen guk eskatuta sartzeko presto zela, guk ere ez gendu nahi proiektuen entxikan kreditua indikan ahondixo izatea nahi, ez gendu hori nahi. Eta, remanentian zela diru bat egongo dan, indikan ez dakigu zen bat, baina diru bat gehatuko dan, eta, konpromiso hartu dezue, aurten, atxitxin jeitxiera hori, goitxiera tabernatikan, beko plaza joan kale hori berritzeko, eta, bere ondo ikusten dugu, gure aspaldiko urtetako eskaera bat dau. Gero hirugarrena zen gazteentzako zuzkidura etxe bizitzen proiektu bat lantzea, zuzkidura etxe bizitza da viviendas dotacionales erderaz, ez dira babes ofizialeko txiak, gauza desberdin bada. Babes ofizialeko etxiak dira, azkenean baldintza batzu bete behar dira, baldintza batzu bete, eta, betetzen baldin badezu, baldintza horre betetzen dezun bitxartian, errenta batekin, bestak zemat urtea, 5 urtea horre bizatzen dizue, eta betetzen dezun bitxartian, baltzea. Honek ez dira, viviendas dotacionales honek dira beste tipologiak badia, batez ere gaztiei normalien zuzentzen zako, ez izaten da rotazio handiko etxe bizitzak esaten dira, oso merkeak, etxe bizitza txikixak, eta maksimo 5 urte. Ez da, VP-on altzean bizi guztien ere, baldintzak betetzen badezu. Hemen maksimo 5 urtea da, igual 100 pikoko errenta bat, oso merkia, apartamentu txikixak, eta da, lehenengo, gurasoen etxetikan bertetzeko hasierako urte horrek, diru bat ahorratu, edo lan postu obiagoa, soldatu obiagoekin lortzen duzun bitxartien edo, emanzipatzeko modu bat. Guretzako importantia da, egisa da mutrikun momentun, ointzen, derrepente etxe mordo bat dijoazela etxea, 6 egun etxe dijoaz, promozio ezberdinetan, baina danak 300.000-atikan gorakoak. Gazte askontzako eta ez gaztiantzako, askotan ez dira horrek eskuragarri estos. Eta uste du bestelako etxe bizitza tipologia bat ere herri behar deula. Badakigu epe motzian igual aurten edo dator urtean etxeko gauzak ez diela, baina pentsatzen joan behar diela berrixan tipologia hortako etxe bizitza batzuk. Guk gure hauteskunde programan eraman gendun, konbenduan erdixa, ja badakigu zerta bideratu behar daun, beste erdixa do hendikan definitzeko, guk planteatu gendun hori izan alzala espazio bat olako etxe bizitza txikixak eitzeko,
Zer, etxe bizitza txiki honek aldia ekipamenturako dedikauta dozen lurretan, edo eraikinetan egin, ez dira beste etxe bizitzak ez delakoak. Eta, baina, bueno, onartzen dugu, horrez badezu ikusten edo beste leku bat egokixagoa izan bada da, ez dakau horrekin pegaik. Gune deuna da, errexan tipologia hontako etxe bizitzak garatzia. Orduan ikusten gendu, bueno, jak egin proiektua, komenduko proiektua aurten garatu behar da, gure proposamena zen, behintzat proiektua definitzu, eta gero ikusten bada egokixa, aurrengo ingo da, eta ez bada ikusten, ez da etxean, baina, bueno. Esan diguzuena da, momentu ez duzule ikusten, eta igual kompromisoa, gai hau lantzen, poliki-poliko bintzat, lantzen azteko. Ondo ikusten dugu. Lantzen aztea, ikusiko edo, komendua den egokixa, edo beste leku badan egokixa, eta nun da zela, eta hori. Baina, behintzat, agendan jarri, eta pausu batzuk ematen hasi gai honen inguruan. Gero, laugarrena da, Fondaberri parkina eta ambulategiren arteko igogailuaren proiektua. Hau ere, urteetan gabiltza eskatzen, guretzako hau da, eta nik uste zuei ere, bai, kalian batez ere edadeko jendeak, eta ni hortzen inguruan bizi nahi, eta behin da eskatzen dugun gauza bada, jendea izitsuan, ambulatoixoa ezin nahi jauti biltzen da, ezkeita horrek, edo aldapa horrek, bere momentuan esan ondo planifikatu nuen inbertzen ambulatoixoa, eta ez da oleko egoki baten, aldapa ondisa daka, ezkeita txarrak, eta, jende batentzako hori oso aparkatzeko lekuik ere ez daka, orduan dana da nahiko aldrebez, eta orduan hor igogailu bat ingo balitzake parkinetikan edo parkinean nivel hortatikan, esango dugu, Virginita pare hortatikan, aparkamentura arte, ambulategira arte, guk uste hori mesede izango ezala. Jendeak alko leuke kotxian datozenak ere parkinean aparkatu, goraino kotxian joan beharrenean, eta oinez datozenak ere, hortikan, izan dugu, tasera asko izketan izan dugu, igual parkin barrutikan igogailu bat etxe ez dela egokixa, horrek ere, zalantzak sortzen dugu, da, zalantza normalak iruditzen zako guri ere, alternatiba ubi hauak baldin badoz, guk gogoet ikusten dugu. Hau da, kanpotikan albaldin bada igogailu batean, pasarela batekin, odanalakoa, guk eskatzen dauna da, proiektu bat aztertzeko hor aksesibilitatea hobetzeko. Parkinetikan ambulategiko nivel horta, hori konektatzeko aksesibilitate proiektu bat. Igogailu, pasarela edo danalakin, barrotik, kanpotik edo aldan moduan. Gero ikusiko da, proiektu bat etxe baldin bada, ez bada gustukoa, ez da garatuko, baina behintzat da, dirutxo bat proiektu hori garatzeko. Eta, esan dezu hori onartuko dezuela, tingo dezuela, osake guk ere hori ondo ikusten dugu. Gero, bosgarrena da, kale garbiketa programa bat urte osorako plantatzen genuen. Honek eztabaida sortu zoan batzordean. Hauteskunde aurretikan herrisa txukun jarri zen duen. Fatxada margotu zen duen, mural horrekin zen duen oso politxak, aurten esan dezu gehixen behar dezuela, oso ondo, oso politxak dira. Dana garbitzu, jardina zaindu, papel pare dana pintxatu, txukun, eta derrepente hauteskunde pasatu, eta herritxatu sekulako zikinen azkeneko hilabetietan. Eta badakit diskusio sortu zoala, baina guk esatu gu ez goz pankartak ipintzen kontra, baina pankartak ipintzen dira helburu batekin, egun baten inguruan, odan alakoa, baina egun hori pasatzen denean, betxen dira jaso. Askotan gatzen dira hor, ez da izan bat hilabetean, plastiko zarrak, letrak ere jain da, borra egin da, berde leguneko pankarta, lau hilabete lehenuan, danak itxasoan, edo zumalabenekoan aiziekin dana dantzan, eta ezako eguru dutzen, egokisa, hau da, txukuntasun minimo bat uste du mantendu behar deula. Eta esaten du, adierazpen askatasunan kontrako gua ezako iruditzen, hau da. Kartelak ipini behar dira, eta pankartek ipini behar dira, gu ez goz horren kontra, baina, logika batekin, eta pasatzen danien egunak kendu, eta minimo bat, aldanik eta txukunen mantentzeko errisa. Bestela, ez du, biztako balixo, hor mirudi eta fatxa, dibujo oso politxakin, eta beste dana zikin baldin badako. Esan zen duena zan, hau geixo dala, ez dala aurre kontutako kontua, baizik eta, dala, jarrita etxeko gauzia, osake, zondo ikusten dugu. Zeigarrena zan, birziklapenen aldeko sensibilizazio kanpaina bat, badakigu mankomunitateak etxen doala, baina iruditzezako udaletxetikan ere hori reforzatu aldala eta bihar dela, eta batez ere ostalaritzari behi da baldin bada ere, hobeto. Ikusten dugu hemen, aurreko batzorde baten komentatu zen, helburua izan behar dela, birziklepena 160 urreatzia. Eta zen, 160 urreatzia hori helburua ezin da izan, hau da, ni zinegotzi, ingurumeko zinegotzi izan laganoanean 60 pasautago zen, orain beruz junda, eta orain 60 baina bastante beruogoz. Beru gogoz, natzan, helburua, 160, helburua izan behar da, 60 pasatu eta aldanik eta gauza pixkat ambiziosoak izan behar gehala, eta gu badakigu jende barrela jatzen denean, berutzetzen du latuak, horretxikan eskatzen dauna da, udaletxetikan ere, mankomuniatik etxen den lana, reforzatu kanpainak egin, urtero edo danalakoak, sektore desberdinai edo bideratuta, eta tensio hori pixkat edo, sensibilizazioaren maila hori mantendu, birziklapena pixkat, gorutz juteko, eta hori ere esan dezu egingo dezuela, oso ondo ikusten dugu.
Gero, zazpigarrena, jarri genduen antzerki programa iraunkor bat urtean zehar. Hau, ikusten duguna da, eta ni, ez dakit, ni neu behintzat pertsonalki oso antzerki zalea nahi, eta kanpo bat asko duten nahi. Eta mutrikun ukitzen dugu, antzerki hastia 15 aldia ukitzen dugu urtean behin, sarrerak saltzen ipini eta ordu betean saltzen dixeixa denak, atope, gaina ni asko postutzen nahi, zabalen jende bat juten ginen, eta adin batekotik angorako gehienak, eta azkenek urtetan ikusten dut, jende gaztia asko juten dela, eta sarrera gabe gelditzen gara. Eta gero urte guztian ez dago antzerkirik, eta kultur jarduren partian ikusten dut pixkat estankatuta gelditxo dela, eta azkenek urtetan pixkat kulturra agenda berutz jundala zentzu askotan. Hau onartu dezu ez, ere horrela ikusten dezuela, eta badakazuela asmoa antzerkixa, monologoak eta kontzertuak, edo interkalatuz, baina hilabetero pixkat horrelako eskaintza iraunkor bat mantentzeko, hori ere ondo ikusten dugu. Gero 8. inize komentatu dugu, hau ere da, ez dakiz, urtean eskatzen gabiltzena, 3. bakarrik, bai. Iaz plenuan esan zen duen bigarren azara. Bai, 3. gitxienien. Adinekoen etxetan, ke-detektagailua jartzea. Hau herri asko gien da daka, guk ez dako da, diru gutxeko kontu bada, ez da diru kontua, oza, diru gutxi da. Eta ikusitza, eta batez ere alde zarrian, horrek arriskua suposatzen doala, ondala aurrak urtean edo noizan, beste susto bat eukik duen, etxe bat errezan, eta, behirutzen zako, jende bati lasaitxasun eman aldiola, eta, diru gutxeko kontu badala, eta merezi doala. Orduan, hau ere esan dezue, ingo dezuela. Gero, 9. Ondabarro berreskuratzeko pausoak ematea, hau aurrekontutan ez hartu dezue, hor guk ez daka plantamentu ezberdinak doz, izan leke aizi aldu gune bat edo kirol gune bat, beste batzuk badoz planteatzen daunak autokarabanantzako gune bat prestatzea, eta hor eztabaidak sortzen dira, batzuk autokarabanak, bestiak ez, baina guk behintzat importante ikusten duna da hor aurrea pausoak ematia deskontaminazioa, ez dakit deskontaminatu altzako ditzu, baina hor dozen gazak eta atea, eta lur horrek behar duen tratamentuak aurreain, eta horri erabilpen bat ematia. Eguru hori txukundu eta erabilpen bat. Badostuko dugu, izketan ingo dugu, zein izan aldan, proposamen egokixen ez da. Baina, behintzat, Ondabarro azkenek urtetan do zikin leku bat bihurtuta, egin zan modu baintzako lokal bat, eskina batean, baina beste gainontzekoa brigadiak erabiltzen dugu, traste zarrak eta bedar zarrak eta batzeko, eta hori do oso degradatuta leku hori, eta uste hori mardala rekuperatu eta txukun jarri, erabileraren bat eman. Eta gero azkena, 10. da udasazoian Hondartzako Zabaleran hemen portuan zerbitzuak hobetzea. Hau, ikusi dugu ere bai, gero eta jende gehiago do Zabalera, mutrikuko Hondartzan, eta azken aldixan, zerbitzuak nahiko eskaxak diela, desastriak. Komunak gitxi doz, hala da, ez toz modu egokixen ere, oso garbixak ez dira, desde logo gaurten komunak, zila gordetzeko leku bat ere ez du fundamentu zikuikan, takila batzuk ere jartzeko eskatu deu, bakarrik joten bazea baino hartzea, takilan lagatrastiak, eta ez lagatzeko bakarrik, ez dira diru askoko gauzak, baina, iruditzako udara bai da, hobetu aldala. Esan diguzue, komunak, Hondartzan dozen bezalako modulo aparteko bat jartzeko do asmoa edo, aztertuko dezuela edo dakazuela, eta zilean zerbitzu ere kantinea zela horten esleituko dan, zilean gordetzeko zerbitzu hori ere sartuko dezuela kontratuan, ondo ikusten deu. Takilan ere batzakazuela asmoa, baina diru asko kostatzen dela, eta momentuz ez ez, takila merkiek ere badoz, igual provisionalki ere jarri aldia, eta aurreoko laga pixkatu obiagoak erostia, baina iruditzako diru gitxikin zerbitzu hobetu aldala, udara begira ez da. Horrek izan dira gure 10 proposamenak, orduan esan dut, asko onartu dituzu eta sartu dezue aurrekontutan, orduan guretzako hori pozgarria da. Eta, gero guk 10 puntu honetan aipatu ez ditugu, baina, urtiak daramatzako ere bai beste proiektu batzuk eskatzen eta sartu dire beharra kontuan, eta adibidez Reinerrekin urtietan gabiltzau eskatzen. Eta, hor bado debako udalakin batea, hor garatu beharreko estuarioko plana, eta Reiner espropiatu, edo erosteko diru partida ere sartu dezu, ez dakit nahiko izango deno ez dakit, baloratuak eta inberko dira, eta Javiekin harremanen da jarri, baina, guk ondo ikusten dugu behintzat, hori ere mutriku da, eta denporiekin hori inberko da erosi, bota, deskontaminau, eta ikusiko dugu hor ze plantamendu itxen da, baina behintzat hori garbitzu eta peligruak endu, zeba momentu honetan do zikin leku bat, eta arriskua besteik ez daka horrek, eta guk ere hori ere ondo ikusten dugu.
Esan duten proiektu hauek asko edo gehienak gure hauteskunde programa jaso genitzunak dira, osake, bueno, gure ideiekin edo proposamenekin bat datoz. Eta bukatzeko igual, kritikatxo bat, ez da, kritika hori nik esan gabe ere, hainizek ere horretxekin hasi deu, ez? Dia oso proiektu potoluak, oso aurrekontu handixak, sekula eukidon aurrekontu handixenak, kreditu handi batekin, hau da, zorpetze maila, bueno, zorpetze, ez, kreditu importante batekin, beraz dira ondo pentsatu beharreko gauzak, ondo hausnartu beharreko gauzak, eta batez ere niretzako importantiena, guretzako, da lehentasunak ondo finkatu behar diala, ez? Zeba ez da aurten dakau diru hau eta datorren urtean beste horren beste dakau, baizik eta dira, urrengo ez dakizen bat urtetako aurrekontuak ia agoz oai momentuan erabakitzen. Eta legaldian eukiko duen, ez dakit, berriz ere zorpetzeko maila, ja asko mugatzen dugunekin, ez? Orduan, iruditzeko guari astebetian egin deula hau, proposamen garzan, eta 2 bilera egin deu, eta gaur hona gatoz, bueno, gauzak danok dakigu, oza, danok, editorrak esate zuen bezala, danok proposatu ditugun, edo defendatu ditugun proiektua dira gehienak behintzat, eta hori lehendikan landuta do, baina, bueno, beste basko ere badoz ikusten duenak, proposatu ditugunak, eta hor dozena pendiente, eta ez dienak sartu, eta horrek ere hor doz, ez? Orduan, bueno, igual prioridade maila hori eta zehazteakoan, igual, dialogo geixo, elkarrezketa geixo, denbora geixo, eta hausnarketa geixo ere, igual ondo etorreko zen. Nahi dezan hor, adibidez, azkiak ere mugan ere, bueno, eta ez, berdiak ere proposatu dugu hori, guk ere gure hauteskunde programan ere eman gendun, dana espaldin bada ere, behintzat, zati eder bat erosi eta hor parke bat eitxia, hori ez dakiz zertan gatuko, ez dakiz margen egon aldan datorren urtean, edo legaldixan, zorpetzen maila horlako proiektu bat hiltzeko, baina, bueno, guri iruditzen zakon hori ere, aukere historiko bat zala hor parke bat egin alizateko, ikusiko dugu, haber posible da, no ez? Ez dut esaten ez da nikan, Gero antzokixan proiektu ere hor do, bizi guztien gabiltzena danok antzokixan ez dakinuan edo bestian, edo komenduan edo han edo ez dakinun, baina, bueno, ez dakile galdi honetan ere du halko sakon antzoki baten proiektuai, baitxe ere edo komenduko ternuetan zaharren egoitza aurrian aurrekutsa da parkina handi hori, ez dakitzela egunen baten nengo dan, horre plantamentu ezberdinak doz, baina aparkaleko faltia badakau, eta hori izan aldaleku bat alda nahin, eta horrek ere diru askoko proiektua da, ez dakitz halko da nahin. Eta Zubixa ere honek ere esan dugu, Zubixa konsultora hartu dezuela, eta horreko batzardean komentatzen zen, Zubixan konsultora horrek etxen dugun proposamen aldale izan, izez lau konponketa txikikin konpontzia, eta bueno, orduan halko da hain, edo aldain sekulako milionadia kostatzen den obra bat, herriko saneamendu guzti aldatu behar dena. Orduan, olako gauza bati aurre etxeko ere, beharko genduke, kapazitate ekonomiko bat, igual amugatu danagatu, ez? Bueno, horre danak esan da, pixkat esan enten bezala, guri irutzezako aurtengo aurrekontuan badozela proiektu oso importantiak dianak errexantzako, guk ondo ikusten daunak, eta guk ere, desde logo, guk defenditzu daunak, eta gure hauteskunde programen eraman ditzen dugunak dialako, eta irutzezako ezetzik ezin daula esan aurrekontu proiektu honi. Geixo zango dut, uste dut sekulako eskuzabaltasunakin jokatuko daula, zeba esat iruditzen Gipuzkoan edo Euskal Herrian ere beste herri bat egongo danikan, desde luego, gure alkatetza auki, zuen alderdizak aurrekontuak onartuko dienekan. Guk, gure herria eta gure herrian interesak eta herritxarrak lehia politikoan gainetik jartzen ditugu, eta gure herriantzako proiektu importantiak diala uste deulako guk aldeko botu emango dizeu aurrekontuai. Bueno, lehenik eta behin, aipamen txiki bat, bihar, otsaiak 2, nazioarteko ezegunen eguna izango dugu, eta goratu nahiko genuke, Mutriku eta Debartian dakaula ezegune bat, Gipuzkoako hiruetatik bat, eta dakaula zaindu beharreko altxor bat, eta babestu beharreko altxor bat, hurrengo belaunaldientzako. Hori nahiko eguna azpimarratu, egun hontan, bihar aukeraik ez dugulako izango. Bueno, beti azaltzen duen modura, urteko aurrekontua dira, behintzat gure ikuspuntutikan, osoko bilkurai garrantzitsuenetariko bat.
Zergatik, aurrekontu hauetan agertzen dalako gobernuaren plana. Aurrekontu hauetan agertzen da ekintza programa. Eta aldi berean, bestaldetikan, oposazioaren aldetikan, dakago aukera plan hau baloratzeko, eta plan hau gure plan honi buruzko gure iritzia emateko, eta kontuan izan da, baita ere, zer nolako ekarpenak, talde bakoitzan ekarpenak jasotzen diren edo ez. Orduan, guk garrantzia handia ematen diogu egun honi, eta azkenian urte osoan nolabait markatzen dugu, azkenian aurrekontua dira baliatzen dutenak, plan hauek, gobernuaren plana aurrera eramatea, neurri handi baten, ez da tresna bakarra, baina bai neurri handi baten, eta beraz guretzako ezinbesteko garrantzia daka gaurko egunak. Bueno, orain aipatu den bezala, bi alderdiok aipatu duzu eta ageri da, aurrekontuen ardatz nagusi bat izan diala inbertsioak, hain izek aipatu du, inbertsio buruzko aipamen bat egin du, bai, kasu honetan, inbertsio potoluak, dauzkagun inbertsio potoluak, Nexteko diru laguntzei esker aurrera eraman ahal izango dugun inbertsioak, eta Jonek bai aipatu du, eta zuek bai aipatu duzue, azkenean gure aurrekontua 50% baten altzatu araziko duten inbertsioak diala. Da gure udalak egiten duen apostu galanta bat, eta bueno, dudai gabe, Europako funtzi gabe, ezingo genukenein jarduera honek aurrera eraman, ez? Bestaldetikan, azaldu duzuen nola honek eskatuko duen 2,5 milioi mailegua, ez dakigu 2,5 milioi aiatuko zen, mailegu behar hori, baina behintzat aurrekontutan agertzen da. Guk espero duguna da, inbertsio plan hau alden eta leunen edo zuzenen joatea. Egin dizue, bai zeuek eta bai honek bai, aipamentxo batzuk, zen nolako testu inguru etor daitezke, nolako testu ingurutatik pasatu den guru idala historikoki, eta guk espero duguna, ziklo ekonomikoak barne, alden eta leunen joatea. Ze asko dakau jokoan, asko dago, salto handi egin du, mutriko udalak 14 milioiko aurrekontu honekin, eta azkenean dana burutzen bada, argi dago, eukiko dugula herri honetan, eukiko dugula marko eder batzuk, eta espero dugu marko hauentzako margoak maila berdinakoak izatea. Azkenean margoak izango dute garrantzi gehien. Marko honek ordainduko dituzten margoak. Azteko, bi edo hiru apuntetxo, maila orokorrian aurrekontuan ingurukoak, bai konpartitzen dago EAJekin, zuek bai azaldu duzue, administrazioaren aldaketak, nagusiki ordain serietan inpaktu handien eduki duten mugimenduak, guk ere konpartitzen dugu gure herriari dagokion neurria kontutan izan da, aldaketa hauek egin beharrak eta ezinbestekoa diala, naiz eta kosto gehiago suposatu, konpartitzen dugu hala izan behar da. Eta martxa hondan jarraitu behar dugu gure administrazioa egokitzen gure herrian neurrira, danon onerako. Indarrek aipatu du lehen sorospenaren kontua, esperantza geneukan sorospenak Foru Aldundiak hartzea, baina ez da gauzatu aurten, eta itxuraz ez da ikuskatzen hurrengo urteetan olakorik egongo danik, zoritxarrez. Inpaktu handia da, 300.000, totalian ondartzako gastua inpaktu handikoa da, baina hortxe momentuan ez dago aldaketarik. Gero aipatu dira, gero igual pizkate sakona gongo nahi, puntu batzutekan, aurrekontuan sartzen diazenak, baina pizkat aurreago zabalduko ditut, ez? Gu gure partetikan, maila orokorrean gu saiatu gara talde bezala gure lehentasunak, bai aurrekontu begira eta bai orokorrean urtean zehar markatzen, eta modu orokorrean dagokion batzordietan, eta modu zehatzago batean, ekologia batzordean,
zergatik ekologia batzordean? Bueno, guk hartzen du ekologia batzordea transversala dela berez naturaz, eta horrela izan behar duela, eta bertan, bertan modu zabalago baten, aurkeztu ditugu, dauzkagun lehentasunak eta proposamenak. Gero, etorri dira, hainezek azaltu duen bezala, bi aurrekontuetako bilera, pizkat, lehenengo bilerara gertu ginen pizkat, zen nolako aurrekontuak aurkezten zian, eta zen nolako inpaktu edukiko zuen, zetozkigun inbertsioak eta abar. Eta bigarren bileratara aurkeztu ginen beste zerrenda bat, hainezek arketu duen bezala, guzti hau hausnartuta, aztertuta eta gure taldean konpartituta, beste ekarpen batzuekin. Honen inguruan, debatetxo bat izan ginen, baina ez nahi debate hortan sartu nahi momentuz. Eskakizun hauen artean, daude ondia batzuk, nahiko puntuala diazenak, adibidez, Mijoako poligonoa asfaltatu beharra azpimarratu genuen, asfaltatze orokor bat proposatzen ginen, eta hau asfaltatzeako partida batetik apuntauta gelditzen da, ez dakigu gauzagarri izango den, edo behar bada igual beste diru iturri bat topatu beharko den, espiritik edo ez dakigu zehazki. Gero margoketaren inguruko, errepide margoketaren inguruko aipamen puntuala egin ginen, toki konkretu baten, Irigibilen inguruan, zergatik trafikoa konfunditu ahal dutelako, marra faltak, eta azkenean istripu egon daitezkean istripua saihesteko, komeni da toki konkretu batzutan, adibidez hor, marra honek bertan egotea. Gero honen ondoren, dakau beste eskari batzuk, proposatu ginen beste eskari batzuk, epe luzeagoko eskaria diazenak. Hauen artean, aipatu ginen, Mutriko polikiroldegian polikiroldegirako proiektu berri bat idaztea, edo proiektutaz nabil. Zergatik, proiektua bere, dano dakizun bezala, eratu zenean, proiektua eraiki zen, kantxaren diseinu bat jarraituaz. Eta orduan gaur egun, dakagun, gure polikiroldegiak, naiz eta lan asko egin eta zerbitzu asko eskaini, dakan distribuzioa nahiko traketsa da, jatorrizko diseinuaren ondorioz. Orduan, gure proposamena zen, proiektu bat idaztea non jasotzen den nolako izan daiteken, suposatzen dugu kokagune berdinean, baina non izan daiteke, zein izan daiteken diseinurik aproposena gaur egungo diseinu bat benetan polikiroldego kontzeptua nabarmentzen duena. Eta, hori izan bat. Gero, estuarioan planaren inguruan aritu zarete biok desjabetzaren inguruan, jaso da desjabetzaren partia 250.000 eurokin, eta gero beste 250.000 euro jaso dia planaren garapenerako. Gure kezka zijoan pizkat haratago. Dudari gabe desjabetzago burutu egin behar zen, kinkalarrian dago, Reinere erekina kinkalarrian dago, eta istripuak gertatu aldia bertan, eta neurrik hartu behar ziren, bai edo bai, ezer grabe gertatu horretikan. Orduan, lehenengo pausoa, ardura pizka batekin, udalakin behar duena da, desjabetu. Ze gertatzen da, desjabetza honekin lotuta dago, estuarioko plan bat. Ez estuario osokoa, baizik eta Zubizarretikan itxasora doan tramorako, ez? Eta hor, guk ikusten dugu nolan, badakigu, Mutrikuko udalak eta Debako udalak konpartitutako hitzarmen bat daukate plan hau garatzeko, eta guk gure plan honekiko geneukan hausnarketa nagusia da, desjabetza bat hor adibidez, desjabetza burutzen bada, desjabetzen dena erabilpen publiko ez pribatibo batera bideratzea.
adibidez, kirolgune batera edo zelaigune, aisealdeko zelaigune batera. Eta, hainbat erabilpen ezberdin burutu aldia, baina gure ikuspuntutik behintzat publikotasunetik begira. Beste puntu bat, Ainisek garatu du, drogo menpekatasunean dabilen elkartea, guk proposatu ginen proiektu hombre, nahiko hurbiletik ezagutzen dugulako, eta hau etorri zen, hausnarketa batetakin, imaginatuko suposatzen dugu, denok imaginatuko dugun, hausnarketa batetik ez, dakagula drogo menpekotasun arazo larri bat gure gizartean, ez gure hemen, baizik eta orokorra da, gero eta okerrago doa, gero eta droga askoz ere boteretsuak iristen aldia, eta benetan honi heldu egin behar zaio. Da arazo bat, edozein amilu alzaiona, berari propio, edo bere familian, edo bere adizkidetasun inguruan, eta guretzako, udalak hortan kontziente izan da, baliabide batzuk bertara bideratzea, ezinbestekoa ikusten ginen. Beharrezkoa, eta, ez ginen izango lehenkoak, badaude beste udal batzuk pauso eman dutenak, eta, Ainisek azaldu du, nola, guk eskatu ginen 5.000, eta, azkenian 8.000 euro izan dira. Puntu hortan, aipamen txikitxo bat nahiko genuke, 8.000, jabetzen gara 8.000 horrek ateatzeko jendarte partidatekan, lan eta aritmetika nabarmena egindala, honek hausnarketa batera, honekin zer ikusi zuzena ez dakan hausnarketa batera bideratzen gaitu. Uste dugu, jendarte zaiak behar duela, ez dakit hitzadan errefortzua edo malgotasun gehiago, guretzako jendartea ez da gastua, da inbertsio bat. Eta, konkretuki, diru laguntza hau, kudeatu, zentzu honean esaten dut, kudeatu dan, zelan kudeatu dan, aiatzea kopuru hartara, ikusten dugu, behar duguna da jendarte zail, muskulo handiko jendarte zail bat. Etorkizunei begira lagunduko diguna danoi. Hau da, inbertsio, ezinbesteko inbertsioa da. Guretzako honek ez dauka beste irakurmenik. Beste bateki jarraitzuta, eskatu ginen Artzain Errekako proiektuari jarraipen ematia, hasita dago, orduan proiektu hau, eta uste dugu Mutriko udalak aintzindari den jarduera bat ipini duela martxan, eta etorkizuna merezi duen jarduera, azkenean, aurtengoko ekintzarekin gelditzen bagara, hau da, lurra eskuratu eta birlandaketa batzuk proposatu, proiektu honen onurak galtzen jungo dira, mermatzen. Eta honek eskatzen du jarraipen da. Eta bere fruituek emango du. Ze gertatzen da? Bertan, azaldu ziguten bezala, eta bai hitzaldian, baso baten erritmoak eta gu gizarte zela dagoen erritmoak ez dira berdinak. Orduan eskatzen du jarraipena, eskatzen du baita ere pazientzia. Baina dudai gabe bere fruituak emango ditu, eta azkenean gure herria izan alda eredugarri. Eta izan behar du eredugarri, alde hortatikan. Eta gero, gure eskarien artean zeunden historikoak, ez? 10, 15, eta gila zenbat urte defendatu ditugunak. Eta oraindik tamalez bete gabe daudenak, ez? Arrazoi ezberdinengatik. Aipatu da lehen, egin da Ondabarro aipatu da. Ondabarro zorionez aurten, guk hasi ginen eskatzen garbiketa hau, ez dakit, ez nahi goratzen. Baina aurten burutuko da behingoz garbiketa, ezinbestekoa den garbiketa, ze garbiketari gabe eremu hortan ezin da ezer aurrera eraman, osea, gazak eta bertako lixibiatuk atera gabe ezin da ezer egin bertan, eta hau lehengo pauso, oinarrizko pausoa da. Eta aurten zorionez egingo da. Gero, jonek aipatu du, nolako debate egon zen, ze nolako erabilpena eman honi, guk dudai gabe ikusten dugu, kontuten izan da dela, berdegune natural bat, laua herrian, guk kirolgune bezala ikusten dugu,
Baina gure eskaria zegoan proiektu honi benetan atentzioa eskaini. Atentzioa eta baliabideak eskaini benetan zeozer gauzatzeko. Ez bakarrik garbiketa baten gelditu, baizik eta goazen benetan hasi eta bukatzera. Onda barru eta oin benetan pasatzen bazera hortikan nahiko pena ematen du. Nahiko pena ematen du eta penagarria da holako toki galanta bat baldintza horietan edukitzea. Gero, Saturaran, dudai gabe, Saturaran beste pila bat urte daramagu esaten, eta Saturarenek dauka guretzako da, eta izan behar du, bueltatu behar da izatea, altxor bat. Naturalizatzen dagoen altxor bat. Kostasek dagoeneko egin ditu inbertsio batzuk, dunak berreskuratzen, eta hor, deno jabetuko goen bezala, dakagu dike benetan esatxe egin bat, eta dike horrek gure ikusmututik behintzat egiten du hondartzaren imagen orokorra zapuztu. Eta honek, da hondartza bat benetan eskatzen duena ganorazko naturalizazio bat. Ez bakarri dikerarengatik, baizik eta dakagu saneamenduko arazo bat bertan, ezin, oraindik konpondu ez dana, jabetzen gara saneamendua dago alaututa, Mijoako saneamenduari, oraindik beste administrazioen menpe dagoen proiektu bati, baina uste dugu Mutriku udala pausuak eman behar duela bere kabuz, saneamendu hori, adibez, burutzeko. Baina ez nahi hortan gelditzen soilik. Eskatu izan dugu, behintzat, az gaitezen dikearen gaia lantzen. Zelan az daiteke. Eta hau, ni sentitzen dut, hau esan dut, ez dakit zenbat plenotan eta batzordetan, hau gai berdina, baina berriro erreparkatuko dut. Ezinbesteko ikusten dudalako. Badia horren dinamika bat aztertzen duen ikerketa agentziari eska diezaiegu mesedez. Beraiek egin dezatela eskari hori, azterketa hori. Azterketa hori burutzen bada, Kostaseko zuzendaritzak prest dago behar dena, edo bintzat, atal bat bintzat, inbertitzeko eta dike hori behingoz naturalizatzeko. Hau ez da diruz, honek ez du dirurik behar. Honek behar du, benetan borontate bat, behintzat, egin dezagun, eskutik hau, bideratu dezagun, enplazatu dezagun. Ura agentzia, behingoz eitzeko azterketa hau, bere ardura baita, eta gero, egin dezagun ibilbidea Kostako zuzendaritzarekin. Azkiaga aipatu duzu, Jonek aipatu du Azkiagako eremua. Hor guk udalean esfortzu nabarmen eskatzen dugu. Oso kontziente gea zen nolako aurrekontu badakagun, batez ere aurten, 14 milioiko aurrekontu honetan, non daude inbertsio oso potoloak. Guk bai, Jonekin konpartitzen dugu, Jonen hausnarketarekin, tientuz hili behar dugula, inbertsioekin, tientuz hili behar dugula, zen nolako bilakaera dakan inbertsio bakoitzak, zen jarraipen zorrotza egin behar zaio, ia eman daiteke edozein motatako egoera bat, non, inbertsio bat ezin dan, edo etenen behar dan, edo ezin dan burutu, edo benetan sekulako zulo baten sartzen gehan. Baina guzti hau esan da, hau, guretzako lehentasunezko aktuazio bat da. Azkiaga da, gune bat, dagoela kokauta gure herri erdian, da sekulako berdegune bat, dagoela erdibidean erresidentziatik, dagoela erresidentziat eguneko zentrutik, ikastetxeetatik, gure Txurruka plazatikan, izan daitekela daukagun belaunaldi ezberdinen kokagune galanta bat, daukala zuhaitza balio handiko zuhaitzak, oso adin handiko zuhaitzak, itzal ederra eskaini dezaketen zuhaitzak, batez ere aldaketa klimatikoko testuinguru hontan, eta hemen eskatu ginuna izan zen, behintzat, esfortzu nabarmen bat egitea,
jabetza pribatua, hau jabetza pribatua da, danok jakingo dugu jabetza pribatua da, baina aproximazio serio bat egitea, ea ze baldintzatan preste egon daitezken, hau guk gure postua da, hau parke bilakatzea. Zen nolako aukerak egon daitezken hau parke bilakatzea. Atzo komentatu du, taldekidea batek komentatu ziren bezala, honuk komentatzen du biztanle bakoitzeko teorikoki idealki eduki beharko genituzkela 15 metro karratu. Mutrikun aiatuko gara, ez gara aiatuko metro batera. Egin dezagun apostu bat zentzu honetan, apostu serio bat, eta ikusi dezagun norarte iritsi gaitezen gai honekin. Guretzako oinarrizkoa da. Eta beste gure eskarien artean egon zen, osoko bilkuaren grabaketaren inguruko ekarpenak, ez da lehenengo aldiz egiten ditugunak, gure eskaria zen, hemen gauden zinagotzien herrigo aldera jasotzen diren, grabatzen diren bezala, grabatzea gero herritarrak egiten dituztenak. Egon zen debatea honen legezkotasunari buruz eta honen imagen eskubideen legediari buruzkoak. Guk ikusten dugu udal batzutan asmatu dutela zelan aurrera eraman. Eta guk apustu hau berriro egiten dugu hau burutzeko. Honi lotuta, adibidez, osoko bilkurako bai deialdizak eta bai aktak gure webgunean plazaratzea, ze azkenean danok ez dugu periodikoak irakurtzen, eta eukitzeko iturri bat Mutrikuko udalean ze debatituko den osoko bilkura bakoitzean. Eta hau esan da, gure hausnarketa zein da? Guk nahi duguna da, eskatzen duguna, nahiko genukena, ez da nahi duguna, nahiko genukena da, gure agendarekiko konpromiso, hurbilpen eta konkrezio gehiago. Hainbat urteen ondoren guk jabetu geana, da guk eskatzen duguna gelditzen dela pizkat alalbur, gauza gelditzen dira airean, konkreziorik gabe, eta azkenean ez dira burutzen. Ez dira burutzen eta guretzako da, honek suposatu du sekulako frustrazioa. Gu jabetzen gara, guk oin momentuan garala gutxiengo absolutoa, beraz, ez dugu espero beste talde, gure argumentuak, gure argumentu danak erostea, baina bai eskatuko genuke, orain baino, gehiago bai. Guk ikusten dugu adibidez kasu honetan, gure ekarpen batzuk zeharkako modu baten ez dakigu onartuak edo behintzat apuntatuak izan dira. Nabarmen garria da, nahi nizek epatu duena, proiektu honberi dagokiona, baina guk jabetzen gara, guk dudai gabe, alderdi bakoitzak daka bere lehentasunak eta bere marrak eta bere irizpideak, ez? Eta guk horrek guztiak dira errespetagarriak, baina guk gure agendaren arabera bozkatzen dugu. Eta zenbat eta hurbilpen gehiago eduki, gure jarrera beste alderdi guztiak suposatzen dugu berdin jokatuko dutela, berdin babesa eskaintzen dugu edo ez, edozein jarduerai, ez? Adibide konkretu bat ipiniko dugu, gure agendari buruzko, bat baino gehiago, ez? Adibidez, Portuko herri kontseilua ontxe justo eratzear dago, ez? Mutriko naturtaleak egin zituen alegazio batzuk honen inguruan. Alegazioak beste gauze batzuen artean zegoen biderauta herriko beste elkarteek parte hartzea kontseilu hortan. Guretzako kontseilu honek garrantzia handia du eta
eta guk ulertzen dugu beste eragile gehiago parte hartu behar dutela. Momentu honetan daude bakarrik. Portuko zuzendaritza, EKP, eta udaleko ordezkari bat, suposatzen dugu, alkate izango dela. Portuko zuzendaritzak eta EKPek ez dute behar kontseilu bat, osea, elkarlanean daude konstantemente. Orduan, guk ikusten genuena hemen parte hartzea ezinbestekoa zela, kontuena izan ga, ze nolako egoeraren gauden portuko plan berezian gaian. Ikusita, ze nolako bilakaera izan dituzten obrak eta ze stand-by egoera gauden. Orduan, alegazio honek bidali genituen eta eskatu ginen udalai, mesedez, bidali zueke bai, eragile gehiago parte hartzeko. Ez dakagu konstataziorik, ez dakagu behar bada bidalitia, ez dakigu, ez dakagu konstataziorik alegazio honek bidali izan dian. Lehen esan dut, urezkariak eramaten dute denbora itzela aurrera egiteko. Adibidez, landaketan kontua denbora eta esfortzu handia eraman du. Azkenean egin da, baina asko eraman du, ez? Eta debate bat eduki ginen, azken ogasuneko batzordian, debatea zen, gure eskaere hauek, behintzat, aurrekontuko batzordeari ez legokiela modu zuzen baten. Eta batzorde bakoitzan tratatu behar ziren edo ez. Guk ze ulertzen dugu? Guk ulertzen dugu ezinbestekoa dela. Dakate, garrantzi berdina, honelako konpromisoak, hurbilmenak eta konkrezioak dirutan lortutako onurak. Onurak izango dut ez. Ekarpenak, dirutan jasotako, dirutan itzultzen diren jardueran babesa baino. Babesa beste bitxien, ez? Orduan, hau, guk ikusten dugu lanketa bat sakona egin behar dela. Adibidez, oin, legealdi honetan, ekologia batzordean, ambizio handiko urteko plan bat egin da. Oendikan zehaztapenak ez dakigu, ez dago ez du koinziditzen aurrekontua, ekologia batzordeko aurrekontua, eta azkenean jaso dena, ez? Nahi dugu jakin, ia norarte iristen dan plan hau. Ia, ze plan honek ez da bakarrik inbertsioak, plan honen barruan egongo dira bai, erabakiak zer egiten den lur publikoekin, zer egingo den, naiz eta garapena kudeatu, landaketakin zer nolako politikak aurrera ematen dien. Beraz, hau azalduta, guk aurtengo aurrekontuak abstenitzea erabakitzen dugu. Abstenitzea erabakitzen dugu, batez ere azken partea hontan aipatu dudanagatik. Nahi dugu gure alderdian, gure txikitasunean eta gure gutxiengo absolutoan behintzat kontu gehiago kontatzea gurekin, eta ikusi nahi dugu zen nolako bilakarea daurten daka egungo urteak, gauza asko daude jokoan, ikusiko du zen nolako ekologia batzortean, zelan mugitzen dian, zer eramaten den aurrea, zer gelditzen den, eta zen nolako hurbilpenak egiten dien. Eta horrekin bukatzen den. Bale, eskerrik asko, Bixo, Ionda Inigo. Ez dakitx, oan badakazu ez edo ze komentatzeko? Bai. Hau bizu. Bai, pixkat erantzuntzeko neure ekarpenak etxeko, ez? Bai, lehengo da behin, esan da, azkenean, EAJ bere legislaturia bukatu zoanean 3,5 milioi euroko gerakina lazoala. Oandikan 2023 urteko gerakina ez dakigu zenbateko esango dan, horren zain ongo gea. Gero egiz esan da, inbertsuak potolua dia. Inbertsua potolua dia, proiektuak handixa dialako.
Eta garbi dakau, nesteteko diru laguntzak espaldin bazian lortuko, udal honek 8 milioi euroko presupuestua dakan, udal honek 5 milioi euroko inbertsioak ezingo zoala egin. Esaten 5 milioi euro, azken finean, dia, Merkatu Plaza eta konbentua berritzia 5 milioi euro, eta 3 milioi euro lorturia diru laguntzetan. Baitxe ere esan, beste diru laguntza batzuk ere lortu gehala eta hortako lan etxeu. Adibidez, futbol zelaiko belarra, frontoian frontiza aldatzia, herribideak berritzia. Gure aldetikan, udal bezala, engorona da, aldan diru laguntzak gehien saiatu lortzen, aldan gauza gehien etxeko herrixan. Eta gure aurrekontuei inpaktu gitxiena etxeko koste aldetikan. Ondabarro esan da, Inigo Jon, errazoa gazue. Hori diskutxatuen behar da. Eozer etxeko diskutxatuen behar da. Eta ikusten ginen, aurten zala urtia prozedura hori martxan ipintzeko. Bai kontutan euki ere, prozedura horti eta suertia dakau, 180ko diru laguntza lekeola lortu. Eta 2 punto bukatzeko, mijoa asfaltatzea, Inigo, guk ikusteu biharra ondisa dakala. Mijoa asfaltatzea, mijoako poligonuak asfaltatzea, horri lotuta esan, espirikin kontatuan gabiltzela, urtean diru laguntza batzuk urtetzeue, espritikan bolako aktibidadiak aurrera mateko. Baina bai do bihar bat hori aurrera mateko. Kirolde izana, berritzia, uste kirol batzordian eu komentau noala, nahiko soleto zabala. Orduan, 2 fase diferent ikusten ginen. Lehenengo da behin, aurten 2024 urtean hasiko ginala fitness gela berritzen, hor dagoelako azken finean, erabilera hundixena, dana importantia, baina erabilera hundixena hor do, eta ikusitza ze inbertsio dakon 2024 urtean, hori ahaztu gabe, baina urrengo urterako lagako inukela. Nik Jonei bizat gauza bat komentateko igogailuan hori azarketia bageunkan planifikata, lehentasune ez geunkan biaz gehi bizelako bata ero besti ez. Baina, hori aurrearu, hori lehen bageunkan planifikauta. Gero besti garbitxasune esasune, azigaz ja esforzo bizat gehitxua etxen, azigaz zelako xirin guni, handazen pintada guztitanak entzen, kartelerak autobusan paradako horre getxen daulako 15 egunetik behin kentzen dugu, alegin guztik etxen dugu kentzeko, pankartakin, ebilibia bizkat kontuz gehitxu hau, depende, fetxi pasabara, egoera txarrin bara, horre kentzen gaz. Nahiko konsensiata gaz, da hor gabiz, danabe, ontsi hazigaz, danabe hilebete hazigaz. Orduan, nitxigora bera hortan gabiz, horre bizitan. Eta Inigo, horre hartzaiarrekan, dudagabe ja bukatuen gora, horren zuaitzak sarturiz, eta horren jarraipena segingo dugu, urte guztian, eta ez horrekin bakarrik, zino lehen landatuztinak eta hormolako potzu bezala, hori bidako beste kokagune bat, ezin egetarren du gerozi, gero barrio atzekuak lagateko ganora baik. Horre beha helduko txau, engorau mapi ikusiko rau, txosten txiki bat engorau, eta gerokun ikusiko rau zeinek etxen daben garrantzadik, gero batematek, horren jarraipena etxeko. Gero, Ondabarro esan da honek, nik Ondabarro behin txostena etxen da nien ikusiko rau, horren gainean zepinireiken, porque garbitzu izenkezu kanputik, baina barrun hori izango esku txostenak, zemate artean berdan. Garo, kutsatute baina, kutsatute behian da, superfiziala eilik, baina gero ez zarri eiliken hori gero izango esku, zemate arte eiliken, ez. Gero, Saturango dikia, dano gaz konstiente, hori egoera txarrindala. Eta oztopatzen dago bai, errekian irteriak, hor dakau kostaza, eta gero gundakau bai, urre konsortzioa. Orduan, hori batzordin esan genuen bezala, eta gaina batzordi, Inigo, pentsa daela lantaldia. Ez da, guk ez dakau zer gauza harintxua ero, porque azken baten ekologian, dano junbiaz batea. Eta hor hartzen dizen
akordo batzu, lehentasun emango batzuei, bestiei, baina normalian hartzen duen guztik, horrek danak aurre eruteko asmo dugu. Gerokun ja, emangotzu hau erantzune ezin bada erabatea, zehatxik ero ez, baina asmo hori de. Eta hori urre honei, ur agentziai, bixaldeko txau, izango txau ze egoeretan dan, eta gero esango rau, eurak esango rabe, hori dikik etxemarau beran funzinoi, ero espara hotxen beran funzinoi. Horrek guk ezin egin du, ez ereke hori eurak esan berdabe, porque eurak berma birdabe, horrek ez da bela, 92 amorure, ondar guzti erun, ero, izango rabe, zehatxetan. Egoera txarrin da, porque azpiko harri guztik da urteten da. Orduan, bai hori eta bai horreki sedimentu guztik garbitzu, hori be, estankate gelditzen di, porque ez da galako urak garbixak. Eta gero hori be, hori ja, epinin birdau hori baten, balantze baten, ikusteko, horrek sedimentu guztik endu, ero batzula behariz. Porque askotan garbitzi be, ez da hain ekologiku, hori ja beste txosten baten enbikora hortan. Gero, azkian parki dandu nahi hori, ez? Dandu ikusteko loztuko hori egitxi, berdegune bat, horko berdegune gandirena amitxe data. Hori ondala, urte bat urte bat, zabielen batek ezabana, baina, klaro, horren balorazio bat egin eta horrek 3 milioi kosto dauke. 3 milioi dauke kasto. Eta gero ondauke gerokun, hor gerokun, enberdan, urbanizazioi, ero zerren berdan. Orduan, hori bajatzen dugu, ondek utziko hori ostera beste movimento ematen da, ez? Lehenko jabiak ja nahi da bezaldu eta, hortxe gongo baz, haber zer eileiken, parzial bat egin baleike, ero igual ez dozku emango aukereik, baina, metzat hori behartutera, ez? Eta gero, ezazune, portuko kontseiluaz, hori bagitzu gu minorizan gazena, baina, horrek esan nahi izan guk, eskaera bat engin ia parte gehitxua eukitzeko, hortaz, ez? Baina, inigo, pentsa gu hor gazela, batzordien gazela, ekarpe guztik hartzeko. Eta gero, danun hartin balorako, zein txaleko interesantia da besti. Nik lehen ekologiako horrek botaroten diroko puruak, ez egoazen zehaztute, ez? Gaulako repartute, transversalape, gaulako energian da. Orduan, baina diroko puru, aurroko urtin, enkan diroko puru eukiko dugu, ez? Eta gero landuko dugu, batzordin trataten dana, besteik ez. Otsaiak batian goz eta handikan abenduak 31 arte, makina bat bilera eta batzorde ingo dira eta jongo gea tratatzen hemen erten deuen gaidanak, ez diala gitxi. Aurre ingeu orduan, eta bigarren puntuko, bigarren zatixa, mutrikulantzen sozietate. Zandie bisak batea jun behar diala. Eta, plantilla organikoa parte bozkatuko. Etxeko lanak endan atorren, mutrikulantzen, soziedade animo, soziedade... blokeauen diazu, S-aren aurrekontua, anonimoaren aurrekontua. Badakigu, azkenean hau ere urterokoa da, mutrikulantzenek maiogu bai aurre etxeko udalak transferentzia bat etxen dio. Zor kapitala 2024ko urtarrien batian, 157.254,08, 2024ko amortizazioa 84.889,72 eta interesak 5.128 zentimo. Orduan, abenduan 31ko gelditzuko liake 52.000 euro 344,36 zentimo. Urterokoa da ez dakitxe mentzio zen aire zuen esan? Ez, bakarkan hau zen zala hori ez, Fondaberriko parkina egin zanean, orduan ere udalak, zor potolo bat egin zoan eta hainbeste urtean gabitz, eta datorren urtean amaitzen dela hau ere. Amaitzen, bai. Oso ondoan, bai, bozketa. Orduan, 2024ko ekitaldiko aurrekontuaren aldeko bozkak,
Abstentzioak, da, bueno, ezezkoik ez to. Orduan onartuta gelditzen dira aurrekontuak. Eta azkenengo puntua, plantilla organikoa. Hau beste egunean aurkeztun zen ogasunean, danok dakazue zerrendia, dakau karrerako funtzionarioek betetzen dituen lanpostuak eta lanaren arloko legeari lotutako lanpostuak, horre gehitzen dianak dian gaur ez da izan bat aldiz agertu dian lanpostu horrek. Zehose esateko hemen, ez, nigo? Ez, bueno, bozketa orduan. Plantilla organikoa onartzeko aldeko bozkak, hau batez onartuta. Bueno, erregu galderaik ez dakaunez, ez ohiko plenua dalako, hementxe bukatzen dugu plenua, eskerrik asko danoi pleno luze hau jarraitzearen.